Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigo auzora. Antigoko pelota txapelketaren 78. ediziora. Atzo egin zitzaion txapelketari, atzo, Antzolan, pilotalekoa egokitu zen, pilotaleko honek dituen neurrietara, 23 metroko pilotalekura, Joseba Lezeta lagun handiari omenaldia egin zitzaion, eta atzo, 2 partidu jokatu ziren, gogoratuko ditugu, atzoko emaitza, Promesa mailan Uriartek eta Galartzak 11, Ibarrak eta Kansiko 22, eta elite mailakoan, Lizeagak eta Balerdiko 22, Irribarriak eta Garainok 16. Gaur bigarren eguna, eta ikusi besterik ez, armailak no dauden, jende gutxi sartzen da egia esan, pilotalekoa egokitu zenetik, 250 lagunekin leporaino betetzen da Antigoko pilotalekoa, eta ja esango dugu, 250 lagunak hemen ditugula. Aurtengo txapelketan, joan den urtean bezala, badago beste sistema bat, bono, bazkide modura funtzionatzen duela, eta garaiz, etorri direnak, badute ja txapelketa guztirako abonoa. 30 lagunentzako zegoen, da 30 lagunoia ja, hartu dute txapelketa guztirako, torneo guztirako, bere txartela. 9 egunez Antigoko torneoak, gaur, bigarren eguna, atzo hasi zelako, eta gaur, beste egun gehienetan bezala, finalerditan 3 partidu izango dira, baina beste egun gehienetan bezala nioen, 2 partidu. Promesa mailan, Ramirez eta Ugaitz Apeztegia, Gerriko Gorriz, Nazabal eta Segurola Gerriko Ordinez. Aurrena Leonet zegoen iragarria, baina azken orduko baja izan da, eta bere tokia Segurola Astegosalarrak hartuko du. Gero nagusien mailan, elitekoan, Zestau eta Bernaola, Etxeberria eta Unax Apeztegia izango dituzte aurkari. Bitxia da esatea, Apeztegia bi anaiak ditugula, eta lehenengo aldiz egokitu direla bi anaiak jaialdi berean. Beren aita, profesional izandakoa, bere garaian Asegartzarekin jokatu zuen, da gaur egun Asegartze baikoko intendentzia lanak daramatza, hemen da noski, bi semeak ikustera, esan bezala, bi semeek gaur 2 partidu ezberdinetan direlako. Bikote bakitzak torneoan 3 partidu jokatzen ditu, 2 partidu jokatzen ditu, barkatu, eta noski 2 irabaziz bat seguru dago finalertietan, baina bat irabaziz eta tante honarekin baldin bada, baita ere finaleritarako aukera dauka. Honak esan nahi du, galtzaileari ahalik eta tanto kopuru gehien egitea komeni zaiola. Gurekin egunero aditu bat izango dugu partidua komentatzeko, eta gaur Leitzatik ekarri dugun laguna izango dugu. Joseba izango dugu gurekin partidua kontatzen. Josebak pelotaz asko daki, besteak beste Leitzako pelota askolan aritu delako azkenengo urteetan, eta Leitzak gainera baditu Nafarroko herriarteko 4 titulu azken aurten lortutakoa, baditu Euskal Herriko herriarteko beste 2 titulu azkena orain aurten lortutakoa Hernaniren kontra, bagoaz Josebarekin bat egitea eta berehala jarrituko dugu eta ekingo digu. Lehenengo partidua kontatzeari, Ramirez, Ugaitz Apeztegia, Nazabal, Segurola. Egia esan oso politutza, eta gaurtik Tibor izango dela, asteazken guztietan. Finala. Azkoaren 29an, goizeko 11etan. Bestela, astero asteartea eta asteazkena, hurrengo astean izan ezik. Hurrengo astean, Bueno, etorrik era gure kontaketa tokira, lehen honioen komentarista lanak egiten Joseba izango genuela, jende guztiak ezagutuko balu bezala. Joseba Sagasti Beltza, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, Iñaki. Bizitza guztia pelotaren inguruan. Bai. Bueno, kuadrillekoak bagin zen, eta oain semeke bai, eta familikoak bai, eta bai. Eta Leitza berriro indar berritu dela. Nioen komentatzen nuen Nafarroka lortu zen dutela Esteribarren kontra irabaziz, eta Zumarragan Zademorazko jokatu zen dutela eta irabazi baita ere Hernaniren kontra lehenengo partida jokatuta gero eta beste bia justu, baino txapela Leitzara joan zirela. Bai, egia esan, emaitzak joan di hortxe, justukoan Nafarrokoa ere lehenbizikoa kaldetena galdu inginen finalen, baina hurrengo 2 irabazi eta Euskal Herrikoan bide beretik joan zen. Kadetena galdu eta beste 2 irabazita, eta egia esan Hernanin kontra gaina beste 2 finalak ere oso estu joan ziren.
gaztek 22-20 irabazi zuen, eta zaharrak 22-19 oso justukoa izan du zen, baina alde erortzea tokatu zen, eta bai, gustora. Joseba Sagazigotza ematen du, osasun onarekin dagoela Leitzaldean pelotaz, Bai, momentu enten bai. Izan zen dituzten krisi garaiak eta baina... Bai, hombre, elkarte guztietan izaten digora berak, ez? Urte batzuk onak etorri, eta gero, egia da, aurreko txandan urte onak etorri zienene, oso gazte onak etorri ziela, hortik batzuk profesional mundure ere saltu intuen, da horrek, azkenen elkarteare mermatzea edo ahultzea ekartzen do, eta, zikloak ere izaten die, lantaldeen pilota mundune jende asko behar da ingurun lanen, eta hor, gertatzen da ziklo baten bukaeran, lantalde hortako batzuk urte batzuk inda ondoren utziken duela, eta, gurit sortatu zitzuen, bi laun zeuden lanen, bereiek nahiko iten zuen, pilota eskola aurrera ematen, baina indartu intzen talde guraso batu sartu ginen laneako, etorri zen hortiken ere pilota munduko gustoko zuen ume asko sartzea, eta, pixken, umeik heltzen joan, eta kategoriziotzen joan, eta baina egia esan osasun oso onakin dugu. Joseba, orain arte, aurrera klubeko partaile izan zerate, hemendik aurrera badirudi Leitzako pelota eskolara joango zeratela, edo sortu duzuela, eta ez dakit aurrera jarrituko duen edo ez, baina zuek bintzat pelota eskolarekin egin duzu. Bai, hori da. Eman den pausu da, aurrera azkenen sekzio desberdin asko ditu, bai kirolekok eta bai kulturakoak, eta pilota munduko jendek pentsatu du beste bide bat hartze independiente pilotarako bakarrik. Eta Leitzako pilota eskolan barrenen, talde guztie, bai pilotarik, entrenatzaileek eta lan talden ginauden guztik, elkarte berri honen da. Gero izango dugu Leitzaz hitz egiten jarritzeko aukera, gatozen torneora, bigarren eguna, atzo Joseba Lezadi nioen omenatizua eginez antzolan, antzematen da egia zan, egonkari askotan garai bateko kazetariak joan direla eta berriekin usune batzuk nabarmentzen direla, eta Josebaren kasuan, egia da, zulo handitxo utzi duela. Atzoan eta gaur hemen, Gerriko Gorriz, Joseba, Unaxen Ramirez Barakaldoko 19 urte, 1,85 zentimetro, Ugaitze Apeztekia, Nafarra Elizondokoa, honek ere 19 urte, 1,81, Garriko Ordinez Betelukoa, Igor Nazabal, 18 urte, 1,84, eta Ainar Segurola, gaurkorako jarria etzegoena, Leoniden toki hartzen du, Astea Zorra 19 urterekin. Nola ikusten duzu partiduan? Partidu ez du ikusten dut oso, lauek izatzen dituz, lauek maila handiko pilotarik die, egia da Gorrik urte bat gehiago duela, bai aurren eta bai atzen, eta esperientzio horrek akaso puntutxo bat gehiago emanen dira, baina nik uste partidu oso ez du ikusten dut, Gorrin aldetiken segurtasun handie iritzen zuten dela, defentsa handie, urdinek freskatasun gehixo eduki dezakea, urte bat gazte hori izatekin, aurren ere igual lehonditeke lotxabakeri gehixo, oso ez du ikusten dut partidua. Nioen leheno, zabeketan bikote bakizta bi partidua gazten dituela, bi irabaziz noski final derritan zaude, baina lehenengo galduta ere, Baldieta eta Antegonarekin bukatzen bali mazu, ez da zertzere batzuk bizirik zaude. Hala da. Komeni da, azken ordu arte burra txekitzea. Hoi da, beti komeni da ez, baina txapleketan formatuak ondiken gehiago eskatzen du ez. Naiz eta galdu, tanto asko egiten bali matiozen, bigarren partidun ere aukera eukikuzik aurrera pasatzeko, eta bai. Eta epaileak, noski, onuntzara etortzen den pelotariak, pelotazaleak ondo ezagutzen dituenak, baina onuntzara etortzen ez denak ere, ondo ezagutzen dituenak. Biak ere, enpresa profesionalekin aritutako epailea direlako, bat Mikel Txoperena jantzikoa bere garaian profesional izan dakoa, eta bigarra mailako txapeldun buruz burure izan dakoa, eta beste, Mikel Arroyo, batak zein besteak, pelotaz asko dakitena, eta pelotaleku honen sekreto guztiak ondo ezagutzen dituztenak. Eta bien artean ere, epailen artean ere, beharra konpenetrazioa eta hauk ere aspaldianik ezagutzen dira eta ondo konpontzen dira. Bai, eta afizionatu mundun hauntza pilota partiduk ikusta joaten denak, biok ikusiko jo, txapleketak gehienetan odenetan. Gipuzkoakoetan mintzatu. Bai, eta Euskal Herri mailan mintzat, Gipuzkoan denak hartuko jo eta kanpoan ikusi izan ditut eta... Badiko partidu aztera, Igor Nazabalek Betelukoak, aterako lehuzakea, guk ere gurre kronometroa martxan jartzen dugu, eta hor da Igor. Boteakin lautarrian,
Sake gurutzatua, ezkerrez airez justu eraman du Ramirezek, etxekoan moztu Ramirez. Ramirezen bolea luzea, ezkerrez airez eraman segurunak. Zabaletik apestekiak, boleaz, Nazabal, ezkerrez etxekoan luze rodetakoa, ondo seguru latzelaria. Apestekia bote txarrekin dira, no mandatu da. Nazabal. Apestekiak irugarren katuak iketxi. Nazabalek ezkerrez, Ramirez ezkerrez, ezkerrez entregatu hago zola utzi dio Ramirez ziondek azeratu. Metro 85 zentimetroko aurrelaria dugu Unax Ramirez eta lehenengo tantoa gorrientzat. Bai, oso bizi, esaketik restoan airez hasi da Ramirez eta oso tanto bizi, hemen ikusten da lauek leku txikin ongi moldatzen diela eta tantoa ikeko bizitasune eta angulako asko bilatu beharko dituela. Eta, bueno, oso bizie, bolea bat txapara joan zaio, segurulari, baina intentso nik uste izanen dela partidu. Bueno, eta beste urtetan bezala, lasai komentatu, nire gustatzen zaidana da, esatea nuntza beten, streaming bidez ematen ditugunean partiduak, bentaja hori daukaz, munduko edo zintokietan zaudetela badaukazuela partida ikusteko aukera. Beste urtetan azerretik ogoratzen naiz, Irlandatik, Mexikotik, eta ez dakit nindiko porretan jendean nintzaile eta handik ere mezua jasoken dituen. Orain ere mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, lasai bidali. Eta irakurriko dugu irakurtzeko dena. Tanta jokoan da, bat eta gutxe gorriak, Ramirez eta Pestiga irabazten. Ramirezen pelotaka da. Arrimatua, eskuinez segurula, txokoan moztu. Ramirezek eta bi eta huts. Aimar ezkerrez sartzeko pilotazun eta eskuinez sartu da, leku askoik gabe eta ez dioken du Ramirezei eta oso bizi txokoan oso ondutzi da. Materiala Joseba benetan berezia behar da. Hontzarako, zure herriko Julian Iparrak ere izan dugun, Bai. Materiala berizten lagun, eta kontu zibili behar da. Bai, eta leku oso motza da, leitzeko ere motza da, eta kontu zibili behar dugu, hondiken gehiago. Segik badaro eta erdin pilota polike jartzea oso zaila da. Ara, ze ondo, Nazabalek azkerrez zabalda moztu egin duen tantoa, markaga joan bat eta bi. Bai, eta oso zaila zuen, ze berandu xamar edo joan da, baina bere butu elurrea botaz oso ongi zabaldu do, eta angula arkibilatuz, nasentzako ezinezkoa, utzi do. Sake arduinak Nazabalek, sake gurutzatua, bolea Ramirez, eskuinez eraman Nazabalek, Ramirezek azkerrez luze, aso Nazabalek. Ugaiz, eta segia ondo arrimatu pelota. Bote txarra egin dio, baina meritua, atezikarena pelota ondo jarri dolako. Asko arrimatu dio, eta paretak ere ukitu donen pixkoa bera indo, eta Aimarrei motz gelditu zaio. Bera gelditu da atzegi, eta ezin eraman. 3 eta 1. Hemen tantoak denak, zoma dute bizkor joaten direla. Nahiz pelotaka asko egun, gehitik ezin dut, ez dela tanto bakar bat ere pasatzen horietik. Eta partiduaren iraupenaren normalean barri zaten dugu. 40 minutu ingurukoa. Batzutan gehiago beste batzutan gehiago, baina inguru mari hortan. Eta esan duen, beheratzi egunez gaituzula hemen, aialdiak hartzeleko zazpidan hasiko dira, salbu final erdia. Final erdietan emakumezkoen partiduak ere izaten dira, eta hori dela eta 3 partidu direnezkero, 2 egun horietan, arratsaldeko 6etara ekarriketuko partidua. Eta datorren astean, nahiz txapelketa guztia, aste arte eta aste azkenetan izan, datorren astean, nork ez daki eklipse eguna dugula. Hori dela eta, astelen da aste artean izango dira. Leitzaldean ere jendea zora dut biliko da, eklipsearekin, ez da? Bai, egia da. Gehiago, Santiburtziarekin gehiago. Bai, pestan erdin harrapatuko da, orduan, dantzarik izanen di gaina ordu hortan, plazan, eta, bueno, nik uste dantzarik ikusten diren da izanen dela, eta eklipseari ez dakit kaso gehiagik ginen dion. Izan dugu gero dantzari doz ere, Joseba Sagasti eltzalea bere garaian dantzari izatzen. Tanta jokan hemen, 2 eta 3 markagailoa. Gaitza Bestegia, Bosterriko, Ezkerromako, atera bat, segurola Bestegia laugarritik. Ezkerrez airez Nazabal. Bestegia Bosterik. Eskuinez gurutzatu Nazabalek, Bestegia. Nazabalek zabalera, ederra. Zona, bai. Eharki bihurritu du. Beteluko Igor Nazabalek antzako zerbait egin du.
tanto bikain batekin tantari amaiera bikaina eman dio eta orain berdin, tanto ederrekin ditu. Bai, guetzik ikusi donen ez ziola alturik ematen, aurre harki jendo eta oso ongi birritu da Eskuinea. Iruna, partiduko lehenengo berdinketa. 3 bat egon dira, Ramirez eta Pestik aurretik, Iruna daukagu. Bota deja de Zabalda, Nazabalek eta ondo Jose Ramirez ekara. Ezkerrez segurulak txokoen arriskatu nahi izan du, eta hor txekatu du. Anto eta Garriko gorriz ditugun entzat, laugarra, lauta iru. Bai, Igorrek Eskuinen oso ongi utzi deja da, baina Inasek jarri eta gero oso gaizto jarri da ezker pareten eta Aimarren di asko gaiztotu zaio. Saka Ramirez entzat, Inas, 19 urteko barakaldoarra. Lauterdian botea egin, sakea guruztatu, ezkerrez aire zentregatu egin duen Zabalek, aukera Ramirezek ezkerrez biparetako ederra. Oso ona. Eskultura utzi dio eta ezkerrez biparetako bikain batekin amaitu dut antua. Bai, oso ongi, angula oso ongi bilatu du, abiadura eman dio eta ezinezkoa Igorrentzako. Boste dio, ezkerkada bikaina. Momentuz partidua zera oso polita. Bai, oso polita, tanto oso onak ikusten nahi gara. Oso ongi birrituz, angulak ongi bilatuz eta aire hartu behar denen defentsan ongi eta... Segurolak asko arrotu du, baina barruan izan da pelota. Apestekian. Segurolak bosgarren kadratik. Ramirez ezkerrez. Bolea Segurola ondo. Ramirezek aukerako pelota duka. Inbertsu azeratu Zabalen jarri du. Segurolak eraman. Apestekia. Hiru karritik. Arrima dutako pelota. Ezkerrez Segurola ondo. Hogaitza apestekia. Bikaina pelotaka da. Ezkerrez Segurolak. Ez urtik behiko txapa. Apestekia jetzi. Ezkerrez atzeratu du Nazabalek. Hogaitz. Atzera Nazabalek. Atzerak akorrika apestekiak eraman. Nazabal pelota bila Zabalera. Atzeratu. Ezkerrez apestekiak utz. Lau eta gust. Apestekiak galdu duen bigarren pelota. Pilota etzun zaie, ongieta zaio ezker paretetik, baina eskapatin zaio. Igorreri eman dio, ikurdi alden edo pilota zau, ez da dozu. Lau eta bost. Zakean Nazabalentzat. Zabalera atzera du. Botibolea zapestiak erantzuna eta ezin. Oso ongi lekik gabe gelditu da rebotekin Hogaitz eta oso ona sakea Igorrena. Partiduko bigarren berdinketa. Irunakoa izan dugu aurrena, Bosnokoa daukagu bigarren. Zakean Nazabal, beteluarrak, berriro Zabala atera du. Aso apestegiak. Nazabalek iruti txekoan. Ezkerra Ramirez. Segurola azteazto harraren pilotak da dikaina. Apestegia. Bosterritik. Segurolak txekora. Ramirez ezkerrez jaso. Ezkerrez Zabale amitzi Nazabalek. Jaso apestegiak. Atzelari aurrera jonda arrematera eta horrein Ramirez daukago atzelari. Bakaitzaia bere tokira. Ramirez txekora. Ezkerrez jaso. Segurolak ezkerra irez. Bote txarra egin dio, ondo apestegia, Nazabal, pelotaka da arroa, apestegia bolea zeraman, Nazabal bitik Zabalera, falta! Ez zuen asko falta barruan izateko baino. Ez, eta oso ongi muitu Bi epaia Gerne. Ugaitzek defentsa ikeragarri erakutsi da, hor Zabaleko hori da ikusi do, zuloa zegoala eta zeziztu nioan, gero bolea zeharki defenditu do. Eta esango nire Ugaitzen defentsak eman diola bere itanta, naiz Igorrek gero Zabala lehen diona oso ona zen, baina txapa ikutu. Igorrek galdutako lehenengo sakea, eta hori dira, Ramirez berak ere Zabalera. Segurolak erantzun. Ramirezen bolea, ezkerrez Nazabalek atzeratu. Hogaitza bestegiak ezkerrez eraman. Nazabal aukeran, txakoan, tanto! Bigarren motean apestegia. Aurreneko kuadran harrapatu du. Nazabal. Aurreneko kuadran harrapatu du eta hile utzi du. Oso atzen zegoen Ugaitz eta abitu da, baina denbuik ez oso ongi utzi du txokoa. Zeina markagailua. Bazik gehiago eskatu partida zerari, ez, atzelari... Iruna, Bosna, orain zeina... Tanto oso onak, galdutakoak askoik ez, atzelarik ere atzetik ongi izaioan eurri hartzen alturei, azkeneko losan biletazo bat baino gehien manditu eta ezin ez gehiago eskatu ez. Egindakoak gehiago, galdutakoak baino. Zazpi egindako, sakez egindakoak kontatzen dugu urtarako, galdutakoak goz dira.
Zake Igor Nazabarentzat. 19 urteko beteluarra. 18 urteko beteluarra. Orda Igor. Lautardia mote egin. Beteluko pelotari bat baino gehiago daukagu, artekoan ere. Zotkin, Garaino jokatzen ari den Nazabal. Nazabalen pelota kadarroa, errebotera dijoa. Bolea sartu da bosta erdian Napostegia. Nazabalen beste pelota kadabat. Errebotera, boti boleaz sartu da Napostegia, baina ezin eraman. Bai, aurrekoa ezker paretan dotik indo eta antzogan ugaitz eta bolea zertu defenditu da. Baina baingoan intentzio guzikin zabalea gora bota do eta horrea boleaz jartzeko denboik ez eta desualutzatzeko ere ez eskuinen eta tanto. Nesta boti bolea saiatu den. Eso bat, lehenengo adiz urdinak aurretik. Galtzen egon dira, 3 eta 1, 5 eta 3, 6 eta 5 ere bai, eta buelta mandio, depieta usteko partielarekin. Ez da Napostegia. Oso serio egile eta asko asmatzen Igor aurren eta horrei esker aurre hartu dira. Ezker Ramirez, Nazabaletxekoan, Ramirezek ez diegoten egin jendok jaso du. Ezkerrez aire ezatzen jarritakoa, Bestegia atzerak akorrika bostetik ondo baitz. Arrimotutako segurulak atera. Unel Ramirez. Azteazu horra orkezko lanak egiten, ez zeko entzapleketan ondarako jarria, Leoneten tokia gaur. Boti bolea zondo segurola. Ezkerrez etxeko Ramirez, ezkerrez ara. Jokaldia egin egizan du. Bai, leku beren utzi Igor nahi. Nazabalek, baina ez zaio batera, eta beste berdiketa bat. Leku beren utzi nahi zion, azkar indo, baina txapapera jantzaio. Berdineko ezin joan partida. Seina, zazpina. Berdineko ezin joan partida. Pelota zaleak erola beste erabatetara behitzen du. Bai, gaina tanto onak badie eta emozioare bai markagailun momentuz eta ea hola seitzen da. Izango dugu, gaur gurekin dakogun Joseba Zagazti beltza, behin litzako festa pasatak ero, urren astean, orainik ere ligaskaren barruan, hilarren 18an hementze gurekin izango dugula komentarista honek egiten. Nazoalek arriskatu du, baino, txapara. 8 eta 7 gorriak, Ramirez Abestegi aurretik, Nazabal eta Seguruaren kontra. Bai, ongi sartu ezen, gantxoa ongi sartu da, baina gehiagi jetxe ido, txapara jantzaio. Azkeneko 2 utxeokin aurre hartu dira berriz gorrik. Lehenenien, hemen normalean oso atxeen gutxi hartzen da. Pensa, 13 minutu da, partidu hasi dela eta jokatu daukak 15 tanto. Hoi da, asko diazten du. Bai, deskantzike ez da. Deskantzike bat, ez? Hoi da, ikusten da ausko aberotik indabiltzela, ze asko mutu gara da hemen defentsan, eta baina deskantzike ez da hartzen. Segururak lauteretik ezkerrez. Gantzarria motea. Abestegia. Sotamano Nazabal. Zabalera mozo Ramirezek. Gaso Nazabalek. Ramirezen bolea gaizki jotekoa. Ezkerrik Nazabal. Abestegia goltik, ez dugu zatu. Segurola bostetik. Arrimatutakoa Ugaiz. Ondo. Segurola lauteretik bikai meitere. Una Ramirezen bolea zegoen ederra eta tanto. Bai. Bikaina unai Ramirezena. Oso ongi jetxido, abiedura hundi eman dio eta gaina ezker paretea zaio. Tantona, oain bai atxeden aldie urdinak. Azkeneko diru tantoak besten alde joan die eta gola da moztu nahi izan duen ikuste honekin. Pelotariek atxedena eta baliatuko dugu, atxedena gogoratzeko hemen handiagoko pelota txapelketa hontarako hainbat laguntzari izaten dugu. Batetik hemen pilotalekoan dauzkagunak babesa azalduz, baina bestetik auzoko tabernatan gehienetan esango dut, jarrita izango dutela telebista, eta beraz, hor zaudeten nahi agur bero bat, bai Zarikakoi, Olillosekoi, Antigoko Bodegoikoi, Malandrino, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo, Bentaberri, gaur espaldin badukate telebista jarrita, eta zertxere pasatzen, baina pasatuko gera eta eskatuko diogu gaur espaldin badute jarri urrengo baterako, ahal baldin badute bintzat, zaila izango da. Hemen dagoen ikuskizuna baino gehi izatea, baina ahal baldin badute jartzeko. Eta erreztasun nola, garai baten hor egon behar zuen da, hemen baldu telebistak eta ez dut emango eta zei-zeita. Bai, teknologik asko beti du zentzu urtan eta aukera haundik ematen dazkidu. Sak ez tantoa, Unal Ramirez. Bai, ongi arrimatu da, baina nik ustek bazula aurretzeko denbora, baina atze xamarren espeatu dio eta ez da altxatu bidorrak. Ni orduan akordatzen egiz lehitzan hortan.
papereran da jendea turnotan da gauean egiten zenean da. Ostiral gauean nola jartzen zuten irratia amabitan, ordu botatzen da emaitza ematen genuen da, ja gaur. Ordu maio bukatu gira. Eta bi egun itxarroen behar egunkarietan emaitza ateratzeko. De gauean, bezeko ordu batak adera bukatzen baldin batzen jaiali atzen nuken emaitzarik, eta orain ja bukatu orduko badago. Nazabalek arrotu pelota, atzean jarri. Apezegia, Nazabal, keinu eginda, segundari utzi doie, ekutu du bera pelota, ugaitzak eraman. Nazabal, ezkerrez txokan arroegi utzi du. Paso Apezegia, Nazabalek atzeratu, Ramirez. Segurolak lauterrituk. Bolea, Zunax, Zabala, barruan eta tanto. Utxe eta tanto, bai. Intentzioa ezkerrera botatzeko zula nik ustez, baina... Ogintzek izatu egin askotan honak, Joseba? Bai, jendeak espero ez ditunen, iez egindako pelotak eta hola, gaizki fotokak eta... Bai, hola, esaten da pilotan ez, engainatzea izaten dela puntu tanto erdi baino gehiago, oitan zure buru ere engainatitzen duzu eta pentsa, aurkarie. Eta postureta dena zeuken txokorako eta... Kontraribak laguna denek. Denak, bai. Rabirezen sakea, ai. Eskun kanpoko aldekin eman dio eta eskuin aldein dio, eta suertez barrenen. Hogeita Apezegaren pelotaka da atzera, segurua gutx. 12 eta 7. Unaxek ekeinu osoan maindo, Aimar aurrea zien, engainatute, eta ugaitzek ero ongi aprobetxatu da. 6 eta utxeko partziala, Joseba. Bai. 6 eta 7 galtzen egotetik 12 eta 7. Bai, eta ematzen du. Ja, alde handia da, bai. Bostantoko. Bai, eta etorri da, balen bezine urdinek egindako batzun gandik baina gero gorrik asmatutare bai, eta ointartetxa zabaldu du. Apezegaren pelotaka da bikaina, ezkerre segurola. Onet Ramirez, azeratuz. Segurola. Apezegia. Zeazko horra hor. Moten bikaina, metro lagarrita 8 zentimetro horekin. Nazabalek ezkerrez azeratu. Zeitik Apezegia. Nazabal etxekoan, hilda utxeko pelota, bikaina. Bikaina Nazabal. Oso ongi, bi terdiko, iruko hortatik oso ongi utzi du, txapa gainean justu hilda, eta ez da pilotak bateatzea egin, eta egun eserri da oso urrutik gelitu zaio. 8 eta 12. Baita pilota aldaketa hoain, nik uste, bai, komeni zaioa da aldatzea, aldatu pixko bat, eta markagailun biltzen zaizkion horriri, eta ez duten dituen beste freskotasun batekin. Lekun berritik, takoa jartzen dio batek, haupa Igor! Igor Nazabal. Ezkerrez Segurola. Apezegia. Segurola klauteretik. Eskuinez eraman Apezegiak. Urdinak tanto dominatzen. Nazabalen pelotaka da. Aidez sartu da Zeitik Apezegiak eta eraman. Nazabalek beste bat ere atzera. Jota joari da atzera, Bai, pilota honek aukera hori ematen do, ze bizigoa da eta aire sartzen espaldin mazen, ugaitz, zinezkoak izan entzitun, eta baina aprobetxatzen nahi da urdinek. Egorlaren pelotaka da. Ugaitz. Ezkerrez Nazabal. Apezegia. Egorla. Bolea Ramirez, Nazabalek ezkerrez jaso. Apezegia postaren pausatu. Segurolak Zeitik eman. Apezegiak ezkerro eman gora jantzaio. Apezegiak galdu duen 3. pelota. Urdinen aldeko 9. 9 eta 12. Aurrekoare justu zuen berea ezker pareten goien eta ja hontan eskapatu indio. Pilota honekin aukera ematen du, atzea emanez, errepoten leku garbi usteko eta minitxeko eta hori baliatu nahien ikuste da diela urdinek. Txakea zabalera eta botigoleaz justu baino eraman Apezegiak. Nazabalen pelotaka da hori atzera. Airez eraman Apezegiak. Segurolak arrimatu baino lehenago Ramirez hartu da. Nazabalek ezkerrez. Lauterretik Apezegiak. Ezkerrez Segurolak. Ramirez arrimatutako pelota Segurolak Zeitik ondo atera du. Ramirez pelota bila zabalera. Ia gorputzan sortu zaio eta aukera kotziko Segurolari. Hone pozatu zedertu gaztean txokora. Apezegia... Ezin. Meritoa Segurolarena.
Bai, oso Oso pilotazo. ondo jarri du atzean. Bai, oso pilotazo ona. Alture ongi aprobetxatuz, oso atzea basartu du eta gaina ezker pareten arrimatu du. Ubeitzeri oso zaila ezinezkoa gelditu zaio kasik eta kanpora aldin dio. Bueno, lehenago genian, zulo handia zutela, eta egia, 6-8ko partzialarekin 12-7 jarri gira, bostondoko aldearekin. Baina, 3-8ko orain Igor Nazabalek eta Aimar Segurelak egin dutune eta 10 eta 12. Bai, ikusten da urdinek igual potez eta fresko xeo, gehiago atzeatzen duela pilota eta pilota aldaketa hau ongi etorri zaioa, ikuste da asmatu duela. Pilota honekin atzen ematen iten duen, aiatzen delako errebotera eta hor erni bili behar airez defenditzeko eta biek oso fresko daude urdinek eta mineiken nahi diatzen. Peloteriak atzean ditugula eta berriro gogoratuko dizuet, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, lase bidali, berdin zait ikusten ari zeraten partiduaz, gero jokatuko den Zestau Bernaola Etxegarria Pestegia partiduaz, edo batez ere nire dudan da jakitea non zabiltzaten. Edo etxean, edo lagun artean, edo herrien, edo tabernaren baten, edo porretan, edo esan nigaldi mazue, lasai ezan. Nazabalek txokan moztu, Ramirez Zabalda, iritsi egin da Nazabal. Ramirez pelota volea segurola. Ramirez ezkerrez. Nazabalek egin. Segurola! Goian zapaia jolu. Ondo utzietako izan da Nazabal aldetik pelota. Baina arrisko izan zukan, orain arteko pelotak libratu dira goia jozetik, baina... Bai, aurretik gendu pilota bat oso ona, Unasek txokotik azpitik zabaldu duena, eta Igorrek defentsa ikaragarri erakutsi du, ja pasatutako pilota ona indo, buena eraramando, Unasek behiratu du, non zuntzulua, ez du asmatu, eta gero Aimarrek gehiegi arrotu, eta oso urruti joan entzen baino gehiegi arrotu du eta goi jo. Aino sartu da, sake erantzutera Nazabal oso, no? Tanta jokoan, da? 13-rekoarekin, ara. Aztegia galdu duen laugarren pelota. Pilota aldatu du Gorrik, baina urdinek osongi atzean handa gaiztoa jarri du ezkerparetan potea bera indio eta ubetz ez da moldatu. Berriz urdinek behan pilota ateko du. 11-13. Aldatu dute bai pelota. Ikusten aldatzen dela joku, pilota batetik bestera. Gorrik pilota motelagoa nahi du eta urdinek bizigoa. Antegon badakizu, sake bakarra dagoela, pasa egiten baldin bada, falta, ez dago hemen beste aukerarik, nahi bizirtu mainako torneo askotan, batez ere txabeketetan, federazioaren txabeketetan hor, bi egoten dira, baina hemen bakarra. Hemen nik uste intentzio guzikin, Aimar Segurolak eskuina atxatu duela, eta oso zabala jantzea jo, guaitze kasi leku gabe gelditu da, hemen jende tarten eta gure genare etorri da. Gure parara, bai. Babi eta Amairu, tanto batera, torre gira. Bost tanto zautzen ibili eta gero. Ramirezek ezkarra sake erantzun. Nazabal, diparetakoa. Ramirez ondo txokora. Nazabalek ezkarrez oso. Apestegia aurrean da, bolea zeman. Nazabalek ezkarrez. Apestegiak ezkarrez, Zabalera. Segurola. Korrotu. Otamano Ramirez. Segurola gozetik. Ramirezek ez du ondoko. Segurolak Zabalera moztu. Jaso Ramirez ekarren eman da, Segurla urlari edako txokan utzi. Ara! Eta Ramirez ez Zabalera. Ia ramata zuen Segurlak. Hor utziko dugu, ia hortan. Baina oso ondo Ramirez. Tanto bikaina egin du 14-9. Bai, atzelarik askotan izaten du, gogoa ez, aurrea joan da Aimar, beraz eban, denetan aurrena eta atzea jo beharren txokoan dejada nahi izan du, etzen dejada txarra, baina bikilekuz kanpo zeuden eta Unas oso ongi lurrea botata, oso ongi zabaldu du eta ezinezko utzi dira. Laukoteko regularrena, laura gara ira onda, baina Unas izango nuke hobekin ari dela. Bai. Numeroi begiratzen baldin badugu behintza Joseba, ez du pelota bakar bat ere galdu, 6 tanto egin ditu, jokoan 5 eta sakarekin bat 6. Hori da, askotan erregaloik ez aski izaten da, eta Unasek pilota bakarik ez galdu, eta 6 tanto egin da, oso balantzeo oso ona. Eta berari tanto egiten kosta egiten da, defentsa ona dauke, eta regularrena bere esan egin dute bai. Segurolak ezkerra zarro batoko zulundotik ze pelota eraman duen. Ramirezek atzera, Segurola berriro, Zabalda, bolea Ramirez, Zabala jaso, tantoan Ramirez ari da egintzen, Segurola jaso bostetik. Apestigaren pelotak da gozatuz. Ondo. Ugaiz, Zabalda, ordoa, Segurola pelota bila. Orain bai gozatu.
Ezkerromare xelibera dauka, pelotaleko honek, eta gutxigatik, baina ezkerromako beheko sarea jo du. Pena, segurula galdu duen, bosgarren pelota, 15 eta 10. Bai, lauterdi paretik atzea, ezker pareta bajua dauke, eta hortxe jodo. Gutxingatik, baino sarea jodo. Oine gorrik nik uste pilota berdinekin zitu du, urdinen pilotakin. Txakek ematen duen abantaila hori nik uste aprobetxatu nahien. Bizitasun dominatzen hasten denak eta atzitik paretagoak besoa soltatzen usten ez dionez, saken hasierako dominioi aprobetxatu nahien eta ongi atera zaioa, tanto amintzat beren alde erori da. Egie da, Aimarrek oso ongi aprobetxatutako pilota zela eta tanto espaldi mazen oso zail utziko ziola ubetxeri, baina gora joan zaiota. Ordu hori dira itzitzeko partidua, zazpidan, zazpirak eta bost, zida, 25 minutu. Zazpidan hasteko zen zazpirak eta bostean, aurkezpenak eta bar, zazpirak eta bostean hazida, 15 eta 12, irutantako aldearekin, Unax Ramirez eta Ogaitza Bezegi aurretik. Unax, tentea egin dio, ia bertan gatitu zaio. Horrakak ere kertatzen dira. Bai, ongi salbatuko eta gero dominatzen nahi dira. Bai, sartu zaion. Ezkerrez, Bazabal, Abestegia. Gero, bigarren partidan, bera nahi jokatuko du. Bi unez ditugu gaur jaialdian, bata aurrelari gorria, barakatuko, eta besteak gero izan dugun Unax Abestegia atzelari urdina, jokatzen ari den, Ogaitzen anaia. Ezkerrezu gai, oso ondo. Segurolak eskuinarekin errogotea zain du eta jo pelota atzera. Rostetik Apestegiak atzeratu, arrima duzuko pelota, ezkeazu harrakondo atera. Apestegia, nazo bat pelota bila, laugarren padora. Lauterdik Apestegiak ezker paretan gora. Galdu duen bosgarren pelota. Pilota zeguna zuen, baina ezker pareten gora joan zaio. Aurretik ebazun bat oso ona ezker pareten bosterdiko horta harrimatu ere, no? Ja, Aimarrek oso nahi kendu dio. Gehiago soldatu nahi, atzeago gota nahi, baina gora joan zaio. 13 eta 15. Zazpi arte berdin, eta gero zulo iriki du, baina hain berriz ari da, animatzen. Sakea, kontuz pasa. Falta. Luzegi. Ikusi dugu atera denean, bide okerra hartu zakela pelota horrek, eta lehen izan da. Igor Nazabalek kaldutako sakea, pasarekin esan dugu pilotaleko ontan pasa bakarra dagoela. Ego betu zan, pasarik ez dagoela. Bakarra ez pasarik ez dago. Pasa egiten duena, falta. Luzera arrimatuzkeo eta hor txakez tanto inditeke, baina kontrolata zaio. Bai, gainara zarantzarik, ez puzka hundi batekin izan da. Bai. Hor da Nazabal. Estoin Zapazegia. Nazabal. Seguraren pelotak adatzera. Ezkerrez Zapazegiak ezein. Meritoa Aimarrena. Aimar seguraren. Bai, pilotaz oso ona, guaingoan etzaio jo. Joan, goiko sarera ezker pareten arrimatu ezun eta aire sartu gara zeuken ubaitzek, baina lekik etzeuken ezker paretakin eta Aimarren meritu. 14 eta 16. Sakea Nazabalek. Ezkerrez Apestegiak. Nazabalek txokan utzi! Bigarren botean, Unax Ramirezek. Merita Nazabalena. Bai, ja, bigarrena badotxokoan oso ongi uzten da hilda, eta Unaxentzako ikazin ezkoak. Eta Igorrek ere oso zenbakienak, egindako 7 tanto. Asko da. Bai. Galdutakoak ere bai etu lau, baino. Egindako oso. Zake Igor Nazabalek. 18 urte, betelukoa, 1,84 zentimetro, 74 kilo oraindik. Lauetan gaztena, 2008koa, lauetan gaztena du. Bai. Hor da Igor. Zake atera Nazabalek, Ramirezek aire zen. Nazabal atzera, Ramirez, aire Nazabal. Apestegia laugarren padotik. Nazabalek ezker airez. Apestegia sotamanoz atzeratu. Segurula hemen da, 5 herritik. Apestegia lautik.
Ezkerra Segurola. Apestegia. Segurola zeitik. Garren kuadroan apestegia. Segurola. Atzera apestegia. Segurola jaso bostarretik. Arrima duteko apestegiak ezkerrez, Zabalera. Naita, Zabalea, leku gabe. Oso ongi izin biatzelarik. Aulkiak enbaraz egin diote. Gainerakoan egin eman zuen, baina, bueno. Bai, etzun asko faltan, ikusten nune behartu aiateko zela, oso beharta aiatu da, baina etzun asko falta txapa gainen izateko. Oso ongi izien bilatzelarik, bosterdi tarte hortan, eta lauen harrapatu duen ugaitzek Naita zabaldu do, eta justu kontrakantxara ez da joan, eta beraien atxeden aldiko alkiik ez dira leku ikusi Aimarreri. Hemen ikusi dugu, Inigo Viana Laguna, baiela, aurkiak atzeraxiago jartzen, oraindik eta pixka bat atzerago jarri ezkero ere, arazorik ez. Zendeak egia da, pasabidea behar duela, aurkien objetiba, bueno. 17 eta 15. Segurolak ezkerrez. Ramirez. Segurolak ezkerrez eman. Apestikaren pelotaka da bikaino, ederra, gozatu. Zeiti Segurola. Bostetik apestikia. Ezkerrez Nazabal. Enel Ramirez. Nazabalek utzikoan! Ez dakit. Urdin. Ez dakit esan ni zalantzan dituelako. Bai. Ez nekien txapa jotu zuen, ez dakit, Joseba, epaile errepikapenak argitzen digun. Horren amaten. Baina nik uste ona esango nuke, Bai, nik bai. Zuzenen garbi ez dut ikusi. Zalantza izan du. Bai, unasek txarra eskatzen zuen, baina epaileare ongi jarri ez egon, eta nik uste errepikapenen ona zela esango nuke. Sake atera du Nazabalek. Botibolea zapezegia, geraman. Nazabalen pelotaka da, arrebotera dijoa, ezin. 17. Sake oso ona, Igorrek, lekik gabe, botibolea zeraman do, baina urrengoa oso ongi. Aire kendu dio gaina, oso atza jodo, 6 pasatan jodo ezker pareta, ezin zuen aire sartu du gaitek, eta gero errebotatzen saiatu da, eta eskuin jore indo pilota, baina ezin ezkozen eramaten. Horek komentarista lanetan Joseba Sagasti beltza Leitzako pelota eskolakoa, urten Nafarroko herriarteko irabazita eta Euskal Herriko herriarteko ere bai. Ba, Joseba, behin nintzare iritsi eta gero, 17 eginda gero, ez dakigu zeinek irabaziko, zeinek alduko, baina galtzailearen zare, galdoko apuru da. Bai, urrengoan kontrari zutzi 17 egiten, da ez da finaleritzen zabe. Bai, esperantza galtzen duenak ere, hori, irabazitak ustora goioanen da, baina galtzen duenak ere, disgusto handikin joateko ez da gelikiko. 18 eta 17. Zake Zigor Nazabalek egindako bere bigarren tanto. Bai, oso luze sakatu du eta besoa luzatzeko ere lekuik gabe gelitu da Ibaitz eta ezin eraman. Txapa jo, utzi faltatzen, baina txapa jo. Denak egin. Sake Nazabalentzat. Lauterdian botia Sake gurutzatu Unai Ramirez, ezkerra erantzunez. Segurola, zuen urrotik egitza papelata. Apestegia. Segurola. Eti errabotea zain duztu inarekin eta jo. Nazabal ezkerrez. Eskuinez apestegia. Segurolak. Eraman. Horriak dominatzera joteko aukera. Ezkerrez eire zeraman Nazabalek. Boleaz Ramirez. Nazabalek ezkerrez atera. Arriskuti pelota hori. Apestiaren pelotak ere indartzua Zabalea, lekik gabe, baina. Segurola ondo botiboleaz. Ramirezek ere atzera. Aire Segurola oso ondo. Ezkerrez moztu, Ramirezek etxokora Nazabalek, Ramirezek ezkerrez eman. Segurolak, Zabalea mutxitako, tanto. Naita botete do, ez deskonturatu. Ez dakit, ez diruditu neri. Ez diruditu. Oain ikusiko du, errepikapenen. Neri ikusik, ies egindakoa egiten dute den. Negarra zaiagatu da pelota. Bai, Naita. Bai, nik uste baietz. Bai. Eta bain gorrik atxedena, bai. Bai, Joseba, partiduko alderik handiena orantxe urdinak. Bitantoz aurretik ez dira bainere egon. Eta begira. Bai, momentu honen hartu dira. Handiken momentu hogeita bigarren izaten da, baina momentu honen hartu dira.
Etxak galtzen egon dira, zenbat egon dira? 27. Bost tantoz egon dira galtzen. Eta hortiko nuntz, biak oso ondo, eta baina batez ere Nazabal. Aurrean ondo eta atzean zenbat ari zaion pelotari ematen. Bai, oso ongi. Eta Imarre ere aspaldinean ikuste asko ez dola utxe egin, eta ematen ez zaio biletari, eta aurre dejada oso ona zen. Oso ona. 19 eta 17. 35 minutu partidoak. Gaina Urdinek azkenen bolada honekin konfiantzaz beteta, eta Urdi aukera ikusten tanto egiteko. Etxa, 6 eta 13 kondira hor galtzen, da hortuko nuntza ere, 6 eta bateko partidalekin. Nazabal sakean kontuz. Larri zen, berriz asko arriskatu du. Zabalera, Nazabalek eta oso ondo. Bai, sake oso ona asko arriskatu du, baina barren entzen eta gero ez du apezegiak oso behartu eta erantzun dut aukerako dio. Aukerako utzi dio eta oso ongi, angula oso ongi eman dio Zabalea dejada, bizi-bizi eta Ramirezek ezin eraman, ezin nahiatu. 20 eta 17. Horrena esan duzu partidu oso parekatu ikusten zen, eta alaxe da, Joseba? Bai, alaxe da, bai, nik uste laueke... Galtzen ari dena 17an dagoenean, bazen nahi du, parekatuta dira. Ramirezek ezkerrek ezaka erantzun. Segurularen peloteka da. Ramirez. Nazabal pelota bila Zabalera. Segia zeitik eraman. Segurula. Otamano Ramirez. Bote lastarrean. Onda Nazabal. Nazabal ez Zabal da mozko. Oso ondo. Bai, oso ongi Nazabal, hor bote laizterren eramando eta urgaitze behartuta gelditzaio. Zin izan duten dut, oso ongi aurreatu da eta gantzoz oso ongi zabaldu da. Azken 17 handu dieta, baina azkeneko tanto guztik Urdinenak, 21-17, aukera politia daukea partidu izteko. Lehen esan izan momentu baten, laukoteko regularna Unai Ramirez genuen da, eta gira, ordu arte alazela, baina partiduaren bigarren partea beste zerbait da. Eta hemen asko nabarmendu behar dukuna da, ikurtu zaba. Egindako 11 dauzka. Asko die, asko aidan Jokoan bederatzi, sakarekin bi, azkira 11. Bai, atzera luzatuz ere minik nahi da, eta gero aurren anguloak jarrapatuz, eta ventaja politekin partiduztuko aukera daka. Sakean Nazabalentzat, ataidu sakean, apestegia bosteretik jaso. Segurulak lauteritik. Horretuko dugu, aztea zuara, ordezko modura etorri dela, Leoniren toki hartuz, eta lan bikain egiten ari dela ima. Ramirez ekatzera. Bai, oso, eta konfiantzak ikusten zaio, bera pilota eskatuz, eta oso behartu ez dune, bai, azkeneko pilota zai, baina behartik endugu. Apezegiak ezkerrez, 27 partidua, ezkerrez, ondo segurora, oso ondo. Apezegiak peloteka di, ez zuen urrutik eikizapa. Ezkerrez segurula bikain garria. Bai, da bilatzen, goiko txapa. Ramirez ekutzi, apezegiak azeratu. Aure harra da. Ara? Bai, dude indo eta... Aire zarri da pelota hori ez du ondoko, indar gutxirekin apezegiari puntatuko dugu. Bai, hemen sortzi eta hogeita bat. Duden gelditu da, atzaioan gelditzen nik uste leku txikin geldituko zela, eta gero Sotamano sartu da, baina atzea xamarren gelditu da, eta ez zaiatu dira. Hemen sortzi eta hogeita bat sake honez Ramirezek. Perdón, ez. Sotamano Nazabal. Sotamano Ramirez. Sotamano Nazabal berrika. Apeztegia logarritik. Segurola. Ezkerrez apeztegia. Atzera Segurola. Apeztegia. Ezkerrez Nazabal. Apeztegiaren pelotaka da bikaina da. Lauteritik bostera. Segurola gora. Eta zona zen, leku eba zeuken, baina gehiagi harratu da, 19 bat. Bueno, eta lehena batetik esaten genuen galtzen duenari, komeni zaio da, alik eta tanto gehien egitea, baina alde txikiarekin irabazten duen entzatera arazoak, urrengo baten ere segurunik berriro tantazko egin behar. Bai, ja 19 bat, irabazten donak ere ez dauke dena irabazi ez, urrengoan behartuta dau irabaztea. Eta galtzen donak, esperantza bat dauke.
egon ezina aulkian Ugaitza Pezigiaren zat eseri orduko altxatu da. Elektrizidadea izango balu bezala. Baita ikusten da, beste ez dauka aukeraik gorrik utxeiteko, baina soltatzen nahi zaio eta asko da goiko losa bilatzen Ugaitza Peztegia eta oingoz behintzat gora eskapatu da. 40 minutu justu partiduak. Ezeran, egin esaten genuen. Lehenko partidak normalean, 40 minutu inguruan, minutu batzu bera, gaur minuturen bat gara. Oso pilota partidu gana ikusten nahi da. Bai, bikaina. Ezker ezairez, Nazabalek erantzun. Bezegia. Nazabal. Eskura utzi dio, Ramirezien Nazabalek. Bai. Jaso Nazabalek. Ramirezek berriro erdibiden utzi du, jaso Segurulak. Ramirezek azeratu. Segularen bolea, arroa. Aukeraka Bezegiaren zat, kustatzeko pelota daukata emaniak pelotari. Bolea! Bai, justu! Negara! Txapapera. Negarrez ailegatu da Segularen pelota. Eta Unai Ramirezek aukerako pelota lutsegin. Partido bikaina atera zaigu. Suertea muntzera etorri den pelota zaleak. 41 minutu errenditu dute neurketa lau protagonistek. Ni protagoniste bila, no? Baina, partidu oso ona, azkeneko hortan Unasek eukido aukera, Ramirezek eukido aukera Zabalen deja daitekoa, bizi bota do, baina kanpora eskapatu zaio. Gainen izan balitz tanto izan entzun, ziurrenik, baina bera joan zaio eta hortxe gelitu dio. Partidu oso ona eta, galtzaileak ere aukerakin urrengo jardunaldira jatuko dira. Zuz Juan Urrutira, Joseba, ni protagoniste bila nota. Gaurko partiduan eta gaia, Igor Nazabal, zeak ateako du lehen zenbakia. Igor Nazabal, saca el primer número. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Arazo teknikoak, hemen ez du haitzen elkarrizketa txaliek, ez Igor eta ez Iñaki, ontxe setxun konponketa lanenetan nahi die, setxun konponduko du. Egi esan partidu oso ona ikusi du lauen partetik. Partidu bila gehienen gorrik dominatzen, baina mazazpine berdin du duenen, gero gehiago asmatu du gorrik, barkatu urdinek, eta 22-amazazpikoan gelditu zilegen, baina beste bitanten ditu gorrik, denak gelditzen die aukerakin. Urdinek
puntue lortuta erresago dauka noski, baina Gorrik ere 19 tanto lortuta ez daukea dena galdia. Bai, nioen kontrarioak 19 utzi dituzuela, eta hurrengorako ere, askatzen duela berriro 19 egitea, igual beharko dituzuela. Bai, esan daitela lehen. Ez gehala etorri gaur tanteo behi da, etorri gaur partidea alik eta gona ikea da albali mazen bizat irabaztea, da irabazita bentsat oso kontentu. Azkerrik asko Igor eta zorionak. Bai, asko. A ber, Aimark, etortzen hon. Bueno, nunbait arazoak izan ditugu, gure akatsa izan da, mikrofonan. Bueno, Aimar, segurola, zorionak. Eskerrik asko. Zer, guztua, ezta? Bai. Hasira pixka kosta zait partidun sartzen, da gio nik uste ja erditik aurrea sartu naizela, eta ja gioz dagoeto, da ondo aurkitu naiz. Leoneren tokia betetzera torri zea, baina joan majo bete duzu oso ondo. Bai, bueno, beak nik uste zoritxarrez toga dizentzetan ni jogatzia, baina bueno, espero ja urrengon beha jogatzia, azkenen lesio batetik gueldan, nahi izatea jogatu eta hoxe. Bai. Aurrean aukerako pelotak izkero, Nazabala bukatu egiten du, baina karbi zenukaten biok, atzean kargatu gartzela jokoa, eta bai zuk eta bai Nazabalek lan asko eman diozu hogeitzi. Bai, nik uste baietz, lana atzian zion, porque Ramirez boleaz esartzen zan da mina ite zigun, eta ikusten 3 lautan den jor boleaz, eta, hostia, eskubia tarte batzu botatu, eta gero bolea esartzen da, hostia, mina ite zigun, da, orden, saiatu gara atzea botatzen, da, pixka mina egin dut, bai. 12 eta 7 galtzen, 16 eta 13 galtzen, momentu txarra pasatu dituzu hor, baina merezi zuen. Bai, pixkat partidutik ateare egin naiz, eta ja neon pixkat frustrautak jo, tanto batzuk itia lortu dugu, eta pixkat hasi naiz hor, eta bueno, horri eskerroa tanto batzuk egin bai. Aztea soldean matematik ikusiko zuen telebistaz ez, Bai, pentsatze bai, lagun batzuk etorri dira honea, baina bai, pentsatze batemat ikusten nahiko gala, eta bai. Ondo gelditzen da, ez? Bai. Zuzenen ikusteko aukera. Bai, gehore ikusteko partidao gauta da, ondo etortzea, bai. Eskerrik asko, eta zorionak. Eskerrik asko. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundo batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonek ikusmena galdua dute. Pena, ez da? Bueno, hori izan gara ureti partida, baina azkenean beraien alde egin da, gehiago izan dira. Bentaja handia izan duzu, 5 tanto zaibili gero 16 eta 13 ere bai, baina zen malaman eman dizuen atzean, Gero atzetik eta gero etorri da, eta gu bera eta berai gora, eta opari gehiagin ditu nire partez, eta bakizu. Izaten dizuen bai Nazabalek, bai segurolak biak lan asko eman dizuela atzean. Zer? Biak lan asko eman dizuela atzean. Atzean atakatute, eta gero Igorrek badakiko aurrean arrisko handia duela, eta asmatu egin du, eta jauze horren kontra jauzez. Bueno, 19 galdu duzu, urrengoa irabazkizkero aukera badaude. Baina, bueno, bakizu baina beste ize egiten duten begira, eta bakizu. Hor pena izan da, madazpian magosan txapa godula, baina bakizu, juezak eman du, eta bakizu. Momentuan... Guk ere zalantzak izan ditugu, baina zuk noski boto ikusiko zenen. Hor barrutik entzun da, bagarrik jendean solasan, eta bakizu ez da entzuten. Suabe izan da, baina, bueno, ez da horren kulpa izan, gehiago paitu dut, eta jazta, behin alde egin du. Animo, gaiz. Eskerrik asko. Bueno, esaten diate ja lehenengo partidukoak honekin egin ditugula. Laster bigarna, Pestau eta Bernaolak Herriko Gorriz, Etxeberria eta Pezegiak Herriko Ordinez. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundo batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonek ikusmena galdua dute, eta horietako 190 prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko Begiak Fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara. Hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabei luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu. Planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko Begiak 1.000.000 pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada.
eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun sahiesgarriak daude. Hori, elkarrekin aurre egin diezaiokegun mundu mailako erronka da. Konta dezakegu zurekin? Bueno, atxeden txiki bat hartu dugu, eta bigarren partidua komentatzeko prest. Lau protagonista aski ezagunak, nik uste Euskal Herriko plazak egindan ibiliteko ditugula. Gerriko Gorriz Joanen Zestau, adunako, 20 urterekin. Aigeru Bernabala Mañariarra, hemen Antigun txapelduneri izandakoa. Gerriko Ordinez Oian Etxeberria Oiartzuarra. Bere atzelaria Unaxa Pestegia, elizondakoa, orain lehenengo partidan aritu den Ogaitza Pestegiaren anaia. Laurak ere afizioetu munduan Joseba aski ezaguna ditugunak. Bai, oso ezagunek, lauek maila handikoak, eta oso pronostikoa oso zaila ikusten dut nik hemen. Leheno zaila bale mazen, oain zaila ikusten dut. Oso berdin du egiten zait, bai aurren eta bai atzen. Lau pilotari okasi dena oso egiten duenak, bai eskunekin, bai eskerrakin, fizikokide oso gorrak, lanei muzin ez dio eginen, behin ez dio egin, eta gaur gutxi ginen dioan, nik uste partidu oso estua ikusiko dugu. Lehenengoan porrestukoak garri izpaldima genukan, hemen ere ez dago garri. Ez, hemen oso zaila ikusten dut. Aurren bi aurrelari oso bizi die, biek pilota oso bizi mutzen duenak, joan esek igual eskumuz eta gehiago atzeatu lezake, baina oian ere pilota oso bizi mutzen duena da, eta atzen ez esanik ez, atzelerik afizionatu dauden hobenetakoak. Bernabala Pestegia, nik oso partidu estu ikusten dut. Zestauk, lehen urtean hemen titulu lortu zuen oso final polita izan zen, Garainarekin batera orduan, justu orain jokatukoen Etxeberriaren kontra, beraz aurrelariak berdinak izan ziren finalean da 22 eta 21arekin. Eta Etxeberriarentzat aurreko urtean ere jokatu zuen progresa mailako finala, orduan Sotil Betelukoarekin. Egiguren ekin batera jokatu zuen bestalde Bernaolak orain urteko finala, beraz dena dute hemen eskarmentu handia Antigoko eta horrean. Bai, eta afizionatu mailan beste pilotalekutan eta eskarmentu ekitzez gain, hemen askotan jokatu dira, horrek esan nahi pilotaleku oso ongi ezautzen duela, ze pilotaleku hau beste pilotaleku ohikotatiken oso desberdina da, joku aldatuten da, pilotak aldatutzen die, eta eskarmentu handia bai ohiko pilotalekun, eta hemen bai, partiduen ikusten detailetan jalitekela. Jokoan bai, baina berriketarako energi asko gertatzen da Zestau naturala, mikrofonoari inolako bildurrek ez diona, eta demora baldin badaukagu, irabalerkin noski hitz egingo dugu, baina demora baldin badaukagu gantzaileekin ere egon nahiko genuke. Adunakoa, baina leitzarra do, izatzen du, bat izan natu mundun pilotan ibilie, oso golatzen zen gaina, eta ere izketako berriketako ere oso egokia da. Zestautarrak asko izan dituzue, pelotariak. Bai, leitzen... Remontean gehiago. Bai, hori da, bai. Leitzen Zestau abizena askok daukea. Sagasti beltza zabaleta eta Zestauekin nik uste terrin eguneko laro gehiago ingo eginukela. Bueno, lehen aurreko partiduan, estadistikatan perseka joan naiz, estadistikakia aipatu gabe zehara, elkartzetetara. Eta Unai Ramirezek egindako 6 tanto izan dituela, galdutako bat eta 6 tanto egitatik bat sakarekin egin. Ogaitza Pestegiak jokoan 3 egin ditu eta 5 pelota galdu ditu. Irabazlei dagokionez, Igor Nazabalek egin 11 egin ditu, horietatik 2 sakearekin eta sake bat ere galdu du. Falta egin du sake bat ementzeko gure parean, duzik ateratzean. Egin 11 galdu 4. Eta bere atzelariak, Aimar Segurolak, gaur Leoneten toki hartu duenak, egindako 4 tanto izan ditu eta galdutako 6. Eta partiduak 5 berdinketa izan ditu. Iruna, Bosna,
seina, zazpina eta azkena 17. Hanen bestez, nazo bat segurlaren zat, lehenengo puntua, baina esan duguna, galtzeak, ez du zertxo ere zonai batez ere, tanto askorekin garbazela, tanto askorekin galtzen baldin baduzu, 19 galtzen baldin baduzu, aurrengoa irabaziz, ia seguru daudela, bat dineta irabazten baldin baduzu, finalerdietan. Bai, azkenen biri antzeko egoera gelditu zaio, egi da puntu irabazita erosogo, urrengoan partidu irabazigarik ez, baina galdudunak ere, 19 inditu, partidu irabazizkeo, seguro ez, baina, ez ditu oso irabazizkeo, ez litzeko oso harritzeko izan sailkatzea. Esan behar, Aimarrek oso papero nahi nola, eta Mikel Leonet ez dakit urrengorako bera izanen du ez, baina eskertzeko modu bado, oso partidu nahi Aimarrek, eta bukaeran dominatu indo. Leonetek gainera, hemen jokatzeko bintzat oraindik 15 egun dauzka eta demora badauka. Ramirezek eta Pezegiak urrengo partidua datorren aztelen izango dute hemen. Eta Zestauk eta Bernaolak ere hemen aztelena jokatuko dute. Bueno, lehen esan dut, zuek Santiburtzioak jaren 10ean dituzu ez, Bai, 10 hasiko die, Santiburtzioen 11 da, baina Pestak 10 hasten die, egia da aurreko asteburun aprobetxatzen dela programa banaketa egiteko larun batekin eta une igandekin, eta arten dena segiden tokatuko da. 8 programa banaketa, 9 une eta 10 ja Pestak. Gu dantzaria izan zea, bai. Nabera askotan izan lehizan testotan, dantzaria zuek ikusi ere bai, baina aztu zaizkit zein pieza dituzuen kutxunenak. Ezpata dantza bai? Bai, hori da, ezpata dantza. Berez ez da lehitzeko dantza, dantzatik etorritakoa da, 1932 garren urten aiatutzen lehitzea, eta geroztik, egia da garai hartan bi dantzaera edo izan duziela, eta lehitzen da leku bakarrenetakoa aldaera hortan mantentzen dena, berez jatorrizkoa ez da lehitzekoa. Mantentzen da eta kontsideratzen da lehitzeko dantza izango balitz bezala. Eta bestea bai lehitarra dena eta ingurutxoak leku askotan dantzatzen ziren, baina galdu gabe mantendu den dantza ingurutxo bakarrenetakoa lehitzekoa da, eta bi dantzak esan detzazku oso kupinetiela herri. Eta nahi dituzue dantzak? Santiburtzionen abuztun 11 dantzatuko da eguerdiko 12an ezpata dantza, eta ingurutxoan noiz nahi dantzatzeko aukera izaten da, txistulari jotzen duen aldiro, baina dantza taldek hien 12 atxalden inendo dantza saioa, hor ingurutxoa sartuko du, eta gero hien garai baten pestetako berbena edo erromeri bukatzen zenen, txistularik oltzaio eta ingurutxo jotzen zuen eunero, biterdik 3 aldea. Hori eunerokoa galdu zen, baina hien 12 mantentzen da hondik, eta gero hien 15-en, azkeneko egunen, hor bikoten ingurutxoa atxaldene dantzatuko da. Eta gero plazako afariari izaten zen, ez? Bai, plazako... Egiten da horreinik. Bai, egiten da, bai. Eta, txartelak salge daude, nahi duenak joan, herritarrek izan, edo kanpotarrek izan, eta, espero egualdio nahi gea, eta plazan itea, eta hor, jende mordoa biltzen ga, eta giro oso politik iken da plazan. Eta zaten zen, lehitzaldean ez zera dela eklizia den zain. Batzuk honen die, baina garai hortan dantza saioa du, eta dantza estimoan ez donak edo gustatzen eta jona, honen da, eklizeri behire, baina afizia hondi edo lehitzen dantzako, eta nik uste ordu berea tokatuta, zeharka kaso bituko zaio, baina dantzarik izanen ditu aurreneko begira da. Hemen, torneoko egunak astearte eta asteazkena izaten dira, baina antolakuntzak nahi izan dio begiratu ekliziari, besteak beste eklizia bete-betean, 8 eta 27an okarez palimanak izango delako, eta ja eklizia nabarmentzen 8 inguren hasiko da, eta hori delatan nahiago izan da jaialdia, aztenen edakarri. Naiz Donostiako profesional mailako tornea justu urdu urtan den. Zazpirak eta arduenetan. Dena kointzidituko da, baina nik uste piletako afizioa badaula leku guztitako, eta nik uste bai alde bat eta bai bestea jendea joanen dela. Pelotariak hemen berotzen, ja nahiko utxarten luzea esango dut. Iniz baino guzteagoa bai. 20 minutu bada, lehenengo partida bukatu dela, Arantxe pelotariak epaien esanetan. Azkeneko ultragoain jende pilotarik eta orkezpen etxea.
Badize, lau pilotarik. Epailekin. Esatekin bezala, nik partidu oso estu ikusten dut lau pilotari ofizio handikoak lauek, eta detailetan nik joan liteke partidu. Txapelketako partida, baita ere bigarren jardunaldi honetakoa, eta Lester Baioneña pelotariak aurkeztuko dizkizue. Aurrelarik akaso oso bizkor muitzen duena pilota, esan dezakegu akaso Ian pausu eta aurre egiten gehiok izaten zaiola, Johannesek abiadura ematen dio, baina igual abiera gehiotan joateko bidea ere izaten du, eta atzelaritan berriz oso partidu gogorra ikusten dut, ez dakit inor gailentuko zaion bat besteri, bi estu oso ona dituenak, gutxi egiten duenak oso normalen behintzat, eta zai izanen da atzen austea, egia da hemen pilota leku honetan ere airea asko bilatzen dela, eta askotan inbarko dela pausu aurrea. Oso pronostiko zaie partidu honetan. Eta bere atzelaria Elizondokoa, Oberena klubekoa, 22 urte ditu, bera da, Unax Apeztegia, txalperoa beretzat ere bai. Adinez berdin ditu adazko, aurrelarik bik urte berekoak, atzelarik biek urte berekoak. Ia ze ematen duen partiduk. Bota du txapagorra, eta gorrintzako txapagorri. Ia ze pilota aukeratzen duen gorrik. Oianek azkeneko urtragoa, ez terri busti. Eta lurren ebai bota daure. Bueno, pelotarien aurkezpena egin dute. Guk ere hartu beharreko atsein txiki bat hartu dugu. Eta prest gaude promesa mailakoa kontatu dugu lehen, eta orain elitekoa kontatzeko. Promesakoan Ramirez Apeztegiak 19, Igor Nazabala Aimar Segurolako 22, eta behin Gerriko Gorri Joanes Estao Aingeru Bernaola, Gerriko Urdinez Oian Etxeberria, Unax Apeztegia. Oianek ure bota du lurren eta zapatile busti ditu, ez dakit aurreko partidunez deskonturatu du, irritzen zienik edo irrizatzen zienik. Ez dugu somatu bintzat. Hor da Estao, sake atera du. Ezker Apeztegiak bikain erantzun. Bernaola. Bernaola. Apeztegiaren pelotaka da Otorea. Bernaola bostetik. Etxeberria. Bernaolak ez du dinez. Etxeberriak Zabalera. Estao bildu. Ezker Apeztegia. Bernaola. Tamaina hartzeko tantoari, politari egiten. Apeztegiaren pelotaka da. Goleaz Estao. Oian Etxeberria. Atzean ondo jarri, Bernaolak azkerak ez eraman. Apeztegiak eskatu, utx. Atze galditu da, bai? Ikusten da, izautzen dela pilotaleko, aurrelarik ere seitu egiten gaizto ikusten duen natzai honen dela, pausu atzea eta bolea sartzen die, eta ikusten da izautzen duela. Pena izan du da, Unax motz galditu da, eta ez du eraman. Bate da utx, momentuz gorriak, Estao eta Bernaola. Kanta dituenak, intentzi guztiarekin, sakea Zabalera, Apeztegiak ondo jaso. Azker paretako, pelota kantzak dira. Bernaola. Apeztegia zeitik. Moztu Estao, jaso Oian Etxeberriak. Estao. Goleaz Oian. Estao gezerrez. Ezkerrez atzerez Oianek. Estao Zabalda, barruan eta tanto ederra. Bai, Oianek ez ederra, Joanes entantoa. Bai, Oianek ez dio kendu. Eskuko egoki utzi dio, baina pilotaleku normala baina zabaltzegoa da, eta oso ongi zabaldu do, angula oso ongi bilatu do, eta Oianen erizien ezko. Sakeaz Estao. Neurriz, Joseba nik uste, neurriz beste pelotaleku duen neurri berdina duela. Baina, efektua egiten du, laburra guai izatean 23 metroko frontoia, ematen du ez zabalagoa dela baina. Oian Etxeberria Zabalera, jaso Estao. Oian ekatzera, Bernaolak eraman, urdinak tanto dominatzen. Oian Etxeberria Zabalera, Estao jaso.
Oian, bukatuko ote du? Ezkorrez ez da. Azte defentsa egiten ari diren gorriak. Bai, Zabalea oso ongi zabaldu da bi aldiz, baina gero ezko leku hartu eta behartu etorri zaio eta ezin tantoi bukatu. Atzelarik egin dira. Lasaitasun emanaz. Hola. Azezegia. Geru da hola. Ezker zein Etxeberriak utzi da den Zabalera, badokatokia Bernaola kondo eramandu. Oian Etxeberriaren bolea, tanto. Bizi. Oiartzorrak bikain erabaki du. Bai, velozidaden. Bat eta bi. Bai, oso velozidaden irura horta, Joanes atzeaka eta ezin antxatu. Usten da atzelarik, ondiken neurri ezin hartu zaidie, normalen altureta ongi hartzen den pilotari die, baina frontixardin joa zaidea, normala da, ez da dituta altura honekin eta nik uste prekauzio guzikin nahi dela. Joanen die bizkan altura geixo hartu. Bi bikote hauekin batera, multzo ontako dira egiguren eta Sofil. Eteluko laster profesional gozatuko dena. Hori da, bai. Eta partidu bikote oso gorra. Bai, txarra, bai. Arroio txarra eman dut, Bai, arroio txarra, txoperenak ez du zer eman. Baina nik uste txarra zela, bai. Nire txarra dituzet, zuzen. Bai, Garnao larena. Nioen, Joseba, badirela 6 pelotario kerzpaldimanago profesionaltara pasatuko eginek. Bai? Azara baino dena. Bai, ala dio, eta, pozgarri da, beste 6 milio, pilotari dio profesionalak, izan nahi do, erantzuten nahi dela jendea profesional munduri, eta berri hona pilotarentzako. Sistema berriren batekin joan gaute den txapeketa diote, lurralde Nafarroako ekipoa, Gipuzkoakoa, Arabakoa, Bizkaikoa, Errioxakoa. Bai, kontuka ala die, ez du esetasunik eta ofizialki. Laster esango izkipote, baina hori da. Hala gomenda. Lurralde bakoitzetik bina bikote maila bakoitzean, tanta jokoan, Txake Zoian Etxeberriak egindakoa. Bai, eta aurreko oso nagoian engantxoa, oso ongi bilatu kontrakantxako arrastoa, eta tanto, eta bain Txakez, zen oso ezake bihurrie, bolea zongi sartzeko, baina bolea hona du Joanesek bai, baina eskumezto ongi jo, eta ezin izan dugu eta bai. Bi eta utasi ira eta begira, bere ala, 4 eta 2. Oian Etxeberri artista. Hor da Oiartzorra. 20 urte, 1,80 zentimetro. Sake luzea atera du, bolea zondoz ez dago. Bestegia. Garnaola posteretik. Atzera bestegiak. Garnaola bostetik eman. Ezkerrez bestegia. Garnaola lauterretik. Bolea Zoian Etxeberria. Ez txarra ez dago. Ezkerrez atzeratu. Bolea zapestegia. Garnaola. Ezkerrez zapestegia kutsu. Ongi eskatu du, baina gorputekin atzea ingo azken eman da. Duen bigarren pelota. Eta ikusentzuloi, horra, nahi baldin badiguz mesure bat bidali, esan nun zaudeten, oporretan, partida ikusten, etxean, ez dakiz lurraldetan, tabernaren baten, zerbait komentatu nahi baldin baduzuen, nola ikusten dituzuen. Zestao, Bernaola, Etxeberria pestegia, balase komentatu. Sakea Zabale batera du Zestao. Ondo jaso pestegia. Bolea txukan. Jaso, Oian Etxeberriak. Diparetako antzeman dio pestegia. Hore Zabaletik txokora. Jaso Zestao. Oian txokoan. Atzera Zestao. Pestegia posteretik. Bernaola. Zotamano duz Oian. Boleaz, Bernaola. Ondo. Intentzio guztiarekin hone, bai. Zabalera botatukola. Launa. Aurreko pilotazta ez da altxatu, Oianek ere ez dioken du, eta intentzio guzikin Zabalea bizi-bizi, eta Oian ez usten harrapatuz, aurretik Egunesek ere ikusi du, Zabalea Joanesek bipareten txula, baina hau ezin ezpazen antzematea. Sakea, atera duz ez dauk, erantzun ere bai Oian Etxeberria. Bernalaren pelotak ada arrobotetik ez da horretik izango. Lekik gabe. Eskua sartzeko justuko toke izan da pestegia. Bernala beste bat atzera eta arrimatu. Bote txarra egin du eta tanto. Bai, ezkerparetak frenatu inda pilota eta motz gelitu da. Hori Errioxa aldean hango kazetariek nola kondatzen zituzten gustatzen zean, esaten zuten frontoiak egindako tantoa.
Zuk egin duzu baino. Ja, bai. Frontoiak asko lagundu Egindakoa, dizu. ja. Bueno, bota inbar da ere bai, ara ere bai, Bai. Boti golea saka erantzuna Apeztegiak. Ezkerrez zabali da, baina erdibidean utzi du. Erdibidean eskura. Ezkerrez Bernaola. Apeztegiak atzera. Oskarritik Bernaola. Ona da. Apeztegiaren pelotaka da ona da oso ona. Tanto. Bai. Atzai bateko denboa bazun nik uste dut, eta leku ere bai. Baina, sotamano hartu nahi izan du Engeruk eta ez du eraman. Horreko partidua berdindu izan dugula zelan, Joseba, haure bai. Bina izan ditugu, launa izan ditugu, eta horrein bosna daude. Bai, aurreko partidu oso berdindu hasi da. Aurreko bosna, zeinak jazpina, hemen ere horrek handiarekin partidua zera. Zake Oian Etxeberriak. Bernaolak erantzun. Txokoan Oian Etxeberriak eta tanto. Oso ondo Oian. Hil dautu da. Ikusi dio azken momentun, txokoan utzi bertula joanez joan da, baina oso dutzi do eta ezin altzatu. Aztu baina nago agurtu behar ditut zuentzat hain lain bikaina egiten ari diren kamara eta laguntzaileak. Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike eta Bixen Labiano. Egun askotan egun guztiak izango ditugu eta berai esker. Zauden takian ikusten ari zedota ikusten duzu. Apeztegiak atzera, goleaz Bernaola. Apeztegia, goleaz Bernaola. Oian Etxeberriaren pelotaka da. Bernaola goleaz. Apeztegiak atzera. Propio. Eraman Zestau. Aukerakoa. Beste baten Zestau txokora. Apeztegia aurrelari jarrita zegoen. Ezin izan da Eraman. Merita Zestaurena. Bai, ala da, aurreko pilotazatan ikusi du Bernaola aire zegoela eta muia zin nahi izan du Meixek, zabalera propio botata, baina Joanes goleaz lehen ezin defentsan oso ongi eta gero ongi behartu du, eta aurren jokaldien nahi izan du Unasek. Bina, launa, bosna eta horrein zeina. Zestaure zakea. Ezkerrez jaso Oian Etxeberriak. Bera joan da zake erantzun dela bostarrera. Ongi etxia. Eitzi Bernaolak. Oian oso ondo. Bote txarra egin dio, ondo Bernaola. Oian Etxeberrianen pelotaka da atzera. Sotamanoz Bernaola. Apeztegiak. Eskuinez. Bernaola bostetik. Ezkerrez Apeztegia. Eta zabaldu. Bernaola, gai, ez zuen urbi txapa. Zabalera Zestao, jaso Oian Etxeberriak. Arazoa Bernaolaren zat, eraman du. Tanto urdinak ari dira momentu dominatzen. Apeztegiak atzera, Bernaola karo eraman. Apeztegia, ai. Oian Etxeberriak txokoan dejada egin izan du. Eta ezker eskuarekin botateko pelotari txapazpira joan zaio. Oianek galdu duen lehenengo pelota. 7 eta 6 urdinak aurretik egon dira azker aldi honetan, baina bolta eman diote Zestauk eta Bernaolak. 7 eta 6 urdinak aurretik egon dira, 4 eta 2, 6 eta 5 ere bai, baina orain gorriak. Joseba. Bai, Unasek pilotazo oso nahi dodatzea, baina Bernaolak airez ongi kendu dio eta Oian airez txokoan indahien joan da, baina behi xamarren hil utzi nahi zuen, baina txapapera eskapatu zaio. Bai, gorrik reakzioa eta aurre hartu dira. Zakea Zestauk. Apeztegiak ondo erantzun. Bernaola lauterreko. Ezkerrez Zestauk, ezkerrez Oian Zabalera tanto, bikaina. Oso ona. Joanesek altxatu nahi zuen pilota, baina ez du altxatu eta Oianek eskuko harrapatu du, baina txokoan zegoan Joanes eta indar handik eman dabe, lekuz kanpo zegoan ez Joanes, barrenen sartzea nahiko izan du. Beste berdiketa bat. Bina, launa, bosna, zeina eta orain 7. Bestek 7 handu diela, aldin norma dire, baina 7 daude. Bestek ere egon dira bosna, zeina eta 7 ere bai. Berdin di partidua. Ezkerrez Bernaola. Apeztegiak, bosteretu. Ezkerrez Bernaola. Oian Etxeberriak atzeratu da. Ezkerrez, Zestau, jaso Oianek. Txokoan utx. Aukerako pelota zeukan Joanes Zestauk, baina ezkerrez botatako pelota hori txapara joan da, eta urdinak aurretik 8 eta 7. Batzuk aurre hartu, bestek aurre hartu, hola segide.
Zer ibiltzen materiala, Joseba? Polit, ba, ikusten da errebotera jatzeko lan asko inbarela pilotanekin, baina nik uste guztua ideela denak, ez dakit saskin bizitxegoik baden, baina, bueno, gustagarria iruditzen. Pilotak aukera ematen du, eta gustagarri iten du. Ondo Oian Etxeberria. Sake resto eta Zabalean tanto. Bai, Joanesek nik uste propio bota dola Zabalea, hui hasi nahien Oian, baina Oianek oso erantzun dio Zabalen utzita deja da, eta Joanesek ezin gaitza. Leitzaldetik jasoko zen, mezura ematez da, inor ikusten nahi hori ote den edo? Ba, ez dio telefono edizet kasuikin, badakite ingurukoak zekien, hone aldu nitzela zekienak hor daudela, eta gero etxaila daten ezenen kritikak izanen jot. Kritika honak izango direla, zalantzarik ez daukat. Baina gero ikusiko txasmezuk. Tanto jokoan, behiratzita zazpi urdinak aurretik. Urdinak, Etxeberria eta Ones Apeztegia. Oian Etxeberriaren pelota Zabalera. Ez dago jaso, arro barruan. Apeztegiaren pelotak da bikaina. Bernaberen bolea ere bai, txokora. Oian Etxeberria jaso, orain korriak aukera. Ez dago, sotamano zatzera Apeztegiak. Bernabolak aire Zabalera. Oian Etxeberria Zabaletik iritik atzeratu. Bernabolak botera bostetik ezkerrez. Ezkerrakoa Oianek, atzea Zabalea. Oian Etxeberria eraman. Arazoekin zestauk, eraman. Dejada txokora Oianek, bigarren botean, oso ondo Oian. Bai, oso ongi asmatzen, intentzio guztiz, bota Zabalea atzea, ezkerralden Bernaola oso ongi da, airez defendituz, eta intentzio guztiz bota Zabalea, Joanesek meriku handiko pilota eramando, oso zaie baino txapa gainean, eta gero goxo utzita, Bernaola saiatu da, baino bigarren botean aiatu da. Atseena pelotariak, Hainik hemen genuen, lehenengo partiduan izan den Ogaitz Apeztegia, bere gurasoak hemen dira baita ere, aita bere garaian profesional izan dakoa, eta gaur egun baikoko intendentzia lanetan ari dena, gurasoekin egon da hor, ehitzaldea zer duten bezala arrato bat, eta bado aldaketa. Eta zuek mezuren bat biali nahi baldin baduzue, lase, zer den diate, Lehengoz, pakea dagoela, mezuetan. Apeztegietarrake emeziko partiduen sufritu du, eta guain bigarren sufritza tokatzen zaioa. Bueno, sufritu gozatu segun izakeran baitan izaten da, ez? Sufritu dira beti, ez da? Seguro, bai. Nik behintzen bai, bizenek aitzen die pilotan eta sufritu bai. Batzutan irabazia harren, irabazia da gozo bat, baina okerrak askotan ikusten, bueno, okerrak edo, zure ustez zer egin behar zuen da? Askotan emaitzak beste bizitasun bat ematen dizo, beste poz bat ematen dizo, baina geldituen batutan naiz eta galdu gustorago irabazita baino. Partidu joan denan modun, ez? Ikusten dituzu, naiz eta galdu igual gautzeko oso ongin dituela, eta aurkari gehi izan du da, eta meritu guztiz irabazi duela, eta beste atutan berriz irabazi bai, baina igual partidu hona ingabe edo akatsa asko ginda. Sufritu beti. Bai, hori bai, sufritu beti. Tanto jokoan da, 10 eta 7 urdinak ari dira irabazten Oian Etxeberria eta Ones Apeztegia, eta orain tanto bat gehiagorekin 11 eta 7. Ia aurreko partiduan, izan du Josebak, aurrekoan 7 nagotetik gero 12 eta 7 jarri direla, hemen 7 nagotetik 11 eta 7. Eta Oian oso ongi, goleaz abiedura handi emanez, txokoan, eta asko behartuta, eta tanto oso polikin Oianek. Atzera Oianek sake hori, Bernaola. Apeztegia. Estrategikoki ikusten da Oian oso ongi jokatzen nahi dela. Estado, Otaman Azpidarria. Bernaola lauterretik. Txokora Apeztegiak. Estado atzera Zabalera. Oso behartuta baino ondo Ones Apeztegia. Bernaolak hirugarren kuadrotik. Arrotu atzera Apeztegiak eraman. Estado pelota bila. Txokotik luze. Oian Etxeberriak atzera Zabalera. Bernaola, bestetik. Hirutik. Oian Etxeberriak, Bernaola jaso. Ezkerrez, Unaix Apeztegia. Engeru Bernaola. Apeztegia lauteretik. Bernaola gozkarrian. Etxeberriak atzeratu. Sotamano da Bernaola gora. Galdu duen bigarren pelota. 12 eta 7. Justu momentuz horrekaren antzera.
Gidoia Aurrekoan gorria jarri dira Hori da. aurretik, hemen urdinak. Gidoia errepikatzezkoetan, oain gorrin erreakzioa tokatzen da. Esaru, a ber. Ikusten da, pilotak usten da jokatzen, bost erdi asko eman dare, egia esan frontisei balezti gehiagia aprobetsatzen nahi, baina bost erditik ari atzelarik. Eta azkeneko tantau, nik uste denetan luzentsuna izanen dela. 18 minutuzuna, 19 tanta. Sake Oian Etxeberriak. Bernolak erantzun. Bestegia. Ezkerrez Bernaola. Oian irutik atzera Zabalera. Bernaolak eraman. Oian Etxeberria botera, bigarren pasateko Jartzorra ondo. Bernaolak goleaz. Oianek Zabalera. Zestau jaso txapagainan du Zabalean. Goleaz Bernaola. Apestegia. Lautik Bernaola. Gaz Oian Etxeberriak. Goleaz etxokora. Zestau. Orain boleaz, Bernaola. Apestegiak irugarren pasateko atzeratu. Bernaolak ezkera irez. Ezkerrez dejala txokora Oian Etxeberriak. Jaso Zestau, datanto. Zaltxate. Azpire bai. Oian Etxeberriak aukerako pelota zuen. Baina galdu egin du. 8 eta 9. Oianek galdu duen bigarren pelota. Bizi jokatutako tantoa, denak lauen barrenen, denbo asko handu die, ongi mutsuz pilota denak, Zabaleare propio botaz atzeatuz eta aire hartuz. Pilota hoik, lan asko da, Oianek aukerako azuna, txapazpire joan zai. Eta nik uste duen gelditu dela, oso frontesetik oso bertan zegoan eta gol ikusi testo egin, baina bai garbi izan du azku. 8 eta 9. Gorrik pilota aldatu nahi duela. 20 tanta hauetatik, sakerekin egin doka bakarra, bera Oian Etxeberriak egin du. Bere egintzako laugarren izan dut. Zer muzko zede pilota mota atzatzen. Zakea Zestau. Errebotetik oso gertu zen pelotari, boti goleaz eraman du Apestegiak. Zestau beste bat atzera. Goleaz Apestegia txokoan. Ezkerrez Zestau. Lauteretik atzera Apestegiak. Bernaola. Apestegia. Bainariarra. Ezkerrez Apestegia. Zestau botera. Biterritik iparetakoa, ez du bateri ireki, minik egin gabe. Goleaz Bernaola. Goleaz Oian Etxeberria. Zestau ezkerrez. Zabalera Oianek. Zestau dejala Zabalean. Bigarren batean eskatzen du, epaileak ez dio ez. Falta eskatzen zuen Zestau. Neri hona iruditu zain. Neri ere bai. Nik hona. Eta hori zer mandu horrein. Ez egin zer gertatu du? Nik ere ez. Nik esango nuke aurrenekoan eraman dola. Gainez protestan gelditu zai. Horretzalan zein nari, Ni zuzenen esango nuen aurrenekoan zela, eta nik uste txoperenak ere untzat eman dola hasiera baten. Gero... Bai, ala zirudien. Nik ez diot asko errepatu, gero tantoari seitu diot, eta kaso igual nahiz eta aurreneko momentu ez duen altxatu ikusi do txarra zela, eta deso altxatzen ez dut ikusi nik. Tantoari behiratu diot, eta ez nezu. Arretu gero kontaketarik segitu du, eta arretu ditu dira. Bueno, gauza da, beheratzi eta amabi momentuz aurrekoaren kalkoa dauka. Bai, berdin dira. Zazpita amabi ziztelare pilota aldatu urdinek eta indu erreakzioa eta baina gorrikea lamaten da. Zestau moztutzukoan, jaso Oian Etxeberriak. Bernaola goleaz. Unexa Apestegiak irugarren parrotik ikaina pelotaka da, errebotera doa. Bernaola, gazi eraman. Ja, ez da horreko errepikatzen. Ez. Eta oso pilota zauna unasena, hemen pilota leku honetan, pilota zoi jozkeo, zaila da, eramatea. Ezkerpareten saieko hortan jotzea indo, eta aire saiatu da Bernaola, baina zinezkoa. Eta utzi izan balu, erreboteatu marko zuen, eta errebotatzen pilota mota honekin oso zaila da. 13 eta 9, lau tantoko aldea. Gehiagokoa izan dute, bostekoa izan dute 12 eta 7. Oian Etxeberriak sakea. Lauterdian bote egin. Zabalera. Sakea atera Zabalera, Bernaolak erantzun. Oianek ezkerrez ezerretu. Bernaola Zabalean jarrita berriro, bosterritik.
Oian, arrimodako pelota irutik atera ezkerrez. Bernaolako zaretik. Iruteritik oian. Bernaolako zetik eskuinez, ondo eta arrimatu. Eskuinez, abestegia. Bernaolak lauteritik zabela. Ezegek eskuinez bildu. Bernaola lauteritik ezkerrez. Oianek etxekora, Bernaola atzetik etorri zozo ondo. Boleaz oian, preso daukate hor. Piedre. Bueno, ez dakit. Iritu zeit Bernaola jote duen, pero todo baino zuen jote. Bolea, ez dauk, zabalean moztu egan etxeberriak, oso nazian dikoen tanto da. Ezkerrez apestegiak. Bernaola. Apestegia da, zabalera kanpora. Oso nasi bai, eta Bernaolan aurren gelditu den hortan Joanesek txokora utzi du berriz. Ez du ikusi ze pasatu duen. Lehenengo impresio izan da Jote da. pelotak ikutu ote duen, baina zuen izen izan. Nik arroio nun paren eta ez dut ikusi. Eta gero Unasek nahita zabaldu naizun eta gehiegi zabaldu. Kanpora joan zaila. 10-13. Joanes ez da uzakean. Aldunarrak zabalera atera du. Apestegia oso ondo erantzun. Arrimatu ezkerreta gainera. Bernaolak ezkerrez zabalera. Apestegia zabalean. Zeratu. Bernaola zeitik ezkerrez. Atzera apestegia bolaz Bernaola. Baita zabalea. Ante, bikaina. Tanto oso ona jokatu da Unasek. Asko emanez, soldatu pilotari, frontesene alture baina arte baino gehiago hartuz, eta gero aukera eduki donen iruterdiko hortan ezkerrekin oso ongi zabaldu da, eta Joanes saiatu da aurre hartzen, baina eta aurre hartu garrazekoen, utzi izan balio pasatzen, etzen nahiatuko, baina ez da eraman. 14-10. Zake Oian Etxeberriaren zat. Beakarekin tanto bakarra partiduan, bera Oianek egindako. Egartzu harrakatera du ezkerren majo, eta kitzi atera da, eta tanto. Bernaolak ezkerrez, joiko txapera bidari dutelota 15 eta 10. Bai, aurreko partiduen pilota aukera ematen zuen, pasera arrimatuizkio reboten sartzeko, baina okeztia jatzen, eta leku ebazun Bernaolak gehiagi hartu du. Zakera Oian Etxeberria. Lautardian ekipotea, zake atera. Bernaolak zeitik. Oian, zabalela moztu. Txokora zestauk. Atzera Oian Etxeberriak, orain bote lastarrean jaso du. Bolea zabalera Bernaolak. Apestegiaren pelotak da bikaina. Bernaolak ezkerrez ere zeraman, Oianek aukera, gantxu zabalera. Erne egon da zestau, zabaletu zabalera jokatu. Zaso Oianek. Ez dakit zer eman, edo Oiani eman, edo zestau ligatuta, ota llegatu da zestau. Bai, ongi ongi aiez, nik uste Joanesek aldue. Hor, ongi aiatu da, eta gaiztoa jarri nahizun, efektuak intxokora botata, baina oso txapa gainen utzi. Ongi mutu du Oianek, baina Joanesek onaiteko aukera handi ez dauken, jokaldia ez zidu ongi atera. 16-10 partiduko alderik handiena orantxe urdinak, 6 tantoka renta. Eta ez naiz aspertuko esaten, datorren asteko pelota partiduen egunak astelena eta asteartea ditugula. Nahi txapeketa guztia, beti astearte eta asteazkenetan izaten den, datorren asteazkenean eklipsearen eguna dela eta astearte eta asteazken izan ordez, astelena eta astearte izango ditugu, bietan beti ere arratsaldeko 7etan. Donostian bete-betean aste nagusian, Udaletxeak ateratzen duen aste nagusiko egiteragoan asteazken ez daudela partidua jartzen du, baina ez. Astelen da aste arte, datorren astelen aste artean, torneokoak beti bezala arratsaldeko 7etan. Eta egutegi asko daukagun ezkero, esango dugu astelanean Ramirez Apestegia gaur galtzaile izan ditugunak Sarrasibar eta Ormeatxaren kontra. Gero bigarren partiduan, Zestau eta Bernaola orantxe jokatzen ari direnak, Egiguren eta gero profesionatara pasatuko den Otil Beteluararen. Zake Oian Etxeberriaren zat. Eta ikusten da hemen, azken bola da honetan ikusten Unasek indola pausutxo bat aurrea, pilotari gehiago emanez, gehiago dominatuz, eta pilota oso ongi nintzen, eta Oian aukerak oso ongi baliatuz. Defentsan beti ezela oso zendo, eta aukera daukenen bukatzen oso ongi. 16-10. Oian, oleaz ez da uzak erantzuten. Oianek 3. platatik.
Bernaola kantza erdian, Lozitik eskuinez. Apestegiaren pelotak da bikaina lauteretik atzeretu. Eta aprobetxatuz. Eskuinez Bernaola. Bote txarra egin dio. Bai, Alare apestegia oso batzean zekoen jarria. Bernaolari apuntatzen digun tantoa da. Eta markagailuan 11-11. bai horre Unasek etzun espero oian aurra joan entzenik, eta berandu xamarra bitu dare bai oian, eta hori, ez dio eman denborek erreakzionatzeko Unaseri, ernego bartzun, ze beretzako pilota letzen txarra, baina despisten harrapatiko oianek eta ez taiatu. Zakea zesta berentzat. Lauterrian zabalean boteekin, sake atera, ezker zeian Etxeberria jaso, Zestauk bitik atzeratu, bolea zapestegia, Zestauk ezkerrez zabalela mozturi eta erdibidean eskura utzi dio Oiani, zabalela Zestauk, txampa gainean moztuta txokora, eta tanto, Oian Etxeberria, bikaina. Bai, hor nik uste Joanesek zerbait egin nahizula, ez da joan altxatzea bakarrik, nik uste kontroan Oianek oso ongi botatu txokora, efektuakin, ezkerparetetik etzaio garbi atera Joaneseri, eta nik uste jokaldi nahizula, eta etzen jokalditeko pilota, altxatzeko pilota zen baino, Oianen meritu oso ongi moztu data. 17 eta 11. Zake Oian Etxeberria. 29 minutu partiduak, eta jokadutokak 28 tanto. Zake erantzun du Bernaolak. Apestegiak atzeratu. Bernaolak bote txarrekin dio, ondo moldatu da, justu eraman, baina eraman du. Oian Etxeberriak atzeratu. Boleaz Bernaola, txakora. Etxeberria bigarren kuadrotik jaso. Airez Bernaola. Apestegiak bote txarrekin arrenando jaso du pelota. Zestauk bigarren kuadrotik atzeratu. Apestegiak korrikanen zabalda. Entregatu pelota. Eskura utzi dio Zestauri. Honek atzeratu. Txokora. Oianek. Oian berriro atzeratuz, bi gorriak aurrean ziren. Bernaola oso behartuta baino eraman, urdineko egin tanto dominatzen, apestegiak aukerakoa. Atzean jarri, Bernaola gaire txokora. Hola, tikitaka dara matena. Soltamanos Bernaola. Soltamanos apestegia. Ezkerrez Bernaola. Eskuinez apestegia. Gora. Pena hartu du berake. Amabi eta mazazpi. Tanto oso muitu lemezi urrinoi dominatuz, gero gorrike bai, eta azkeneko hontan Unasek atzea lina izun engeru, baina goiko losaio edo ezkerpaiten. Amabi eta mazazpi. Bueno, Antigoko pelota txapeketan partidak ezi baino lehenago probatzen dira pelotan, pelotak zemakia dituzte, eta behin partidu hasi da gero ezin da pelotari probatu. Epaiaren gana joaten zera, orain bezala Mikel Arroyo, atzean Kastia pelotekin duen epaileak, beste adirazi die, bizen baki duna. Zestauk sakerekin egindako lehenengo tanto. 13 eta 17. Oian sartu da sake erantzutera. Oianek bi tanto dara mazazakez, bat momentuz Joanes Zestauk. Zau, erdi ateratako sakea. Apestegia. Zabalda moztu Joanesek, baso Oian Etxeberria. Bernaola. Eskuinez. Apestegia. Bernaola. Apestegiak eskorren ojo, atero da, ezkerrez alare Bernaola. Arrimatuteko pelota. Eskuinarekin beldurre sartu duztua apestegiak. Zestauk zabalda jokatu. Unesek eraman, Eraman zai ezen. apestegiak. Bernaola, bia joan dira pelotaren mila, baina oso du Unas. Orain gorria tanto dominatzen, zabalda Zestauk. Berriro bia joan dira, zilipurdika. Unai apestegia hor, joan da lurrera baita ere. Oian Etxeberria, baina Joanes Zestauk egineko tantarekin, 3 tantora etorri dela, Joseba. Bai. Zen egon 11 eta 17 partidu galderik handienarekin, eta 3 tantora etorri 14 eta 17. Eta nik uste tantontan, azkeneko 3 pilota zotamen benik urdinek 3 eta aiatzen ziela, eta azkeneko ontare bai, biek joan die 3 pilota bita, eta azkeneko ontanen ikuste biek banaka joan izan balie eraman entzuela, baina bi joan die eta elkarri trabagin. Bai. Esaten da, kantxa bien arten kubritu behar dela, kasu honetan ez du urdinek ongi. Oian Etxeberriak, Joanes Zestauk saka zabalera eta tanto. Justuko leku gelditu zaio Unaseri eta
Kabida, marka gailun ekarri du, 15-17, hortxe daude. Zulo handia zeukean, baina tapatu du gorrik. Honek ez osota, baina ja partidu sartuta. No, mezu asko ditugu. Eña Igor, Raupan Zabal, que jóvenes, buena pelota esta. Zinez Barananda, Altzaldeon, amaiturik berriz errepikatuko duzu. Liga tekniko, bueno, lehenengo partiduan, zeizan da saketik egin. Bai, saketik oso sake ona, azpitik sakatu du, eta ezker pareten lauko hortan hiltza joan da, oianek zeuken aurreratu eta aire zartzeik, eta unasentzako ezinezkoa gelitu da. Oso sake ona joan esena. Azken dautantotatik iruzak ez egindako horri joan ezek, 17-17. Sakea zabel alteratakoa, eskuinez erantzun apestegiak. Naste nahi da gaina sakea eta asmatzen nahi da. Garnalaren pelotak adaltzera, apestegiak eraman. Ezkerrez, oian, ezkerrez ez da, Sotamanoz, oian Etxeberriak, Bernabla bostetik, oianek sokora, bi gorria pelotaren bila, Bernabla katzeratu. Ze defentsa Bernabla. Bai. Bernabla ezkerrez. Bosterritik apestegia. Musik eman. Zeiti Bernabla, bolea zoian, ezkerrez ez da. Bosterritik apestegia. Ez da ezkerrez. Apestegia. Ezkerrez Bernabla. Atzera, apestegia. Bernabla, gezin! Oso ona, una esena pietazua. Bai, oso ongi Bosterdiko ontatik eman dio, oso altura ongi hartu du frontizen, eta oso gaizto utzi dio saiek hortan arrimatu Bernablari ezin, lekuk gabe zegoen. Bueno, batetik horrentzule batek, edo ikusle batek, galdetzen zigunari erantzungo diogu. Lehenengo partida, promesa mailakoa, Igor Nazabalek eta Segurulak irabazi dute, 22-19 Unes Ramirez eta 20 apestegiaren kontra. Galtzen egon dira 16-13 eta irabazik dute 19 eta 22. Eta bestetik, gero ikusteko aukerari bat dagoen, noski, hor gelditzen da partidua Antigoko pilota zaleoken zintzilikatuta, eta edozein momentutan, gaur, bihar, etzi, nahi duzunean ikusteko aukera dagozu. Baita datorren urtean nahi zen. Bueno, ingeru Bernabolak gora botatako pelota 19 eta 16. Ez dut bigarrena dola, goiko txapa ez asko gati, goiko txapa jo du. Galdu du hirugarren pelota. Behartu ez zegoen, baina pilotarri xautzi nahi eta gehiagia erratu. Oian, zake atera. Bernabla gerantzun. Abestegi alautik. Zeiti Bernabla. Abestegi alautik etxi. Oso ongi jatxie. Usted Bernabolak esan diolaztu, baina beretzako pilota hobea zen. Esan unaz, oain berrizetan pontan dominatzen eta oso ongi norabide oso ona ematen pilotari. Bernabola ezkerrez jokatzea behartzen nahi da eta hortik heldu zaizki aukerak. Arrimatuta uzten nire ezkerpareten eta aurreko partiduak 40 minutuko iraupena, hau ere hor nubait ebiliko da, pasa! Oso gutxi gatik, baina pasa, bai. Pasa. Eta falta. Bai, pasa eta falta. Opario. Amazazki eta hogei. Bai, opari ona, alturriotan. Ezin garaietan opario. Ez dakiko zeinek galduko duen. Baina, momentuz, bat azin bestearen zat, urginentzat kopuru gobea. Baina gorriak ere 17 tanto gino egituzte. Bai, lehen aipatzen ginena, ez dela etzaioa txapeketa ja bukatu. Nikon aukerakin gelditzen dira urrengo jardunaldireko. Galtzaileak nahiko urrengo partiduan irabaztea eta kontrariak gaur bereik egin dituzten tanto baino bat gutxiagotan duzte. Bernabla. Egan Etxeberria. Sotamanoz ez dau. Apestegia botiboleaz. Irutik Bernablaren pelotaka da. Zeitik apestegia. Bostetik Bernabla. Bostetik apestegia. Ez dau pelota bila iruterrira. Arrotu batzean ondo jarri arrimatu bote txarrekin dio, baina ondo apestegia. Bernabla bostetik. Zeian apestegia. Bostetik Bernabla. Sotamanoz oian. Ezkerrez Bernabla Zabalda. Oianek iako butzen sartu ziren pelota eraman. Boleaz minik egin gabe ez dago. Apestegia Zabalera, airez bota dejada. Ez dago, dejada baitere Oian Etxeberriak.
Goleaz orain Apeztegia, Bernalaren pelotak adatzera, nahazian dijoa tanto hau, Zestao girutik, txokoan, Zabalera Oianek, tanto. Osongi muitu dure denak epilota, azkeneko ontan Oianeko begina. Osongi zabaldu gabeitik ezkerrez eta Joanesek ezin. 21-17. Ikusten da ze ofizioa dagoan, lau pilotarita. Ze ongi muitzen duen lauek epilota. Eta Oianek asmatu du, hobekina. Eta 21, ja epidie. 21-17 ondu da aurreko partidu ere. Bai. Emeretzi egin dituzten galtzaileak. Oian Etxeberriaren zasakea, 21-17, luze ateratakoa, Bernaolak ondo eraman, nahiko behartu da, baina eraman. Oian Etxeberria, Bernaolak ezkara ire Zabalera, Apeztegia pelota bila, atzeratu, Bernaolak eskuinez, Apeztegia, ezkerrez, ez dau, Apeztegiak lauterritik, ezkerrez Bernaolak eraman, txokora Oianek, jaso Bernaolak, Oianek, Bernaolak ze pelota eraman duen, Zestao atzerari dago. Zabal ez zuleku, Zestao lauterritik goleaz, Oianek atzeratu eta bukatu da partidua. 22-17. Aurreko pilota zen ez pasmatu Oianek, Joanes atzea joan zen eta Zabalen zuloa zegoan, eta atzera egin du, baina urrengoan bai asmatu duela. Bueno, protagonisten gana joan horretik, Joseba Sagasti Beltzarekin estadistikak errepasatuko ditugu. 22-17, Zestauk egindako 4 tanto, galdutako 2, Aiketu Bernaolak egindako 3, galdutako 3, Oian Etxeberriak egindako 10, galdutako 2, Unax Apeztegiak egindako 5, galdutako 4. Gehio izan du die urdinek, erdi aldera arte berdindu joan da, baina gero ikusi da Oianek tanto asko bukatu ditu, defentsan oso ongi, 2 tanto bakarrik galduta, eta Unaxek ere ikusi da, gehio dominatu dola, erditik aurrea, gehio bilatu dio ezkerra Bernaolari, eta hortik etorri da ikusten dute beraien aukerak hobek, eta gehio asmatu izana. Joseba Sebastientza, eskarrik asko, hilaren 18an berriro hemen elkarrekin, ondo pasa Santiburtzioak, eskerrik asko, gonbitutza zauta. Leizaldean jendeak zema jende segitu duen. Eskerrik asko. Kontatuko du, zueri, eskerrik asko izan. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, gurekin irabazleetako bat, gogoratuko dugu Oian Etxeberriak eta Unax Apeztegiak irabazi dutela, 22-17, Joanes Zestao eta Aingeru Bernaolaren kontra, zorionak. Eskerrik asko. Izan ditu, gustora eta zan diazu, ba! Azken finean, gustora hiltzeko. azken finean beti Aingeru kontra joatzia inkomodua, ez? Beti aire bila juten da, beti oso gainean dago bezala, ez da pixa pelota roture beti gainean dago eta oso betegarria bezala, ez? Baina, bueno, nik uste Unax eta Bilaken Partidua zera oso berdin da joan da, baina gero ondo nagusitu zerate, 6 tantoko aldea, 3 tantora etorri gira kontrariak, baina bukaerarako arazorik ez eta tanteo hon batekin. Bai ez, niko ixe, hasieran pelotak Bileke nahiko antzeko zela esango nuke, bat bazen hor nahiko motela, baina denak joatzeko zeuden, da bagenek egun ez, pelotazo bat egin da bikin ez genula utxiko, eta hasiera bintzat oso gorra jungo zala. Geho ja hoi erdi aldian pixka lortu dugu, aldia ateatzea, eta gau bukaena, ba, bueno, 22-17, tanteo nahiko ona, baina urrengoan bila. Du, esperta zera, Antigon urte bat gehiago, no? Promesa mailan 2 aldiz jokatu duzu finala, aurten nagusitan, berriro finalaren bila, ez? Bai, bueno, intentzioa ez, baina
alba da bintzak finala etu ezkeo beste 2 urtetan baino beste erabatea bukatzea gustatuko zage, ja 2 urte segidan 21 bat, Saki Zabalea tanto, ala galdutxu eta ena usekulaztuko ez, baina ez, gehi esan da oso pozarria da, urtero hemen jolastia eta oso gustatu zage. Zeriste banaketa ondo? Nada, txian. Atzole partido gaur bai eta hostielene bai. Así que, obvia Zarako demorarik ez. Nada, obvia dugu etxealdean gehatu eta bestela liatu ezkeo, baina ez, etxealdean gehatu eta hoxio bena. Eskerrik asko ja, zorionak. Eskerrik asko. Hau ez kontatzen digun Unasek. Unas. Zorionak, Unas. Ni esker. Gustora, ezta? Ez bakarrik irabazati baizik eta egin duzun partiduarekin. Bigarren parte ikaragarria. Bueno, bai, hasi gara ni behintzat asinez pixat lotuta, ez, beldurrakin pixa jarri arte frontoira. Eta bigarren zatian ja lasaitxego eta ja pilotari gehiago emanez eta gozatzen bai gehiago. Eman asko egin diozu, defendituri asko, eta gero frontoian eskatzen duen bezala, atzelariok askotan aurren ibiltzeko aukera daukazue. Txokoan, Zabalean, naiz, 3 tantotan biok elkarrekin oian dazu, txokoan atzean, hoi da, pelota gozea zenutena. Bai, azkenean badakigu hemen atzelariak ere kurritu behar du, ez, txokoa edo beti aurrari lagundu. Eta gehiago Bernaola izan da, Bernaola beti airera jaten da, eta hor beti aurreko jokatu behar da. Aita eta ama, lehenengo partidan sufritu segon dira hogeitzekin, bigarren ere seguru sufritu segon dira zureke, baina gozare ikusi ditut urbilu gira zure gana. Bai, ez, pilota asko gustatzen zaie, ez, amari ere asko gustatzen zaio, beti etortzen da gure ikustera, eta bai, ez, naizta nahiak irabaztea ez lortu, pues bueno, gozatu egin zango dute seguro. Eskerrik asko Unas, eta zorionak. Ni esker. Ez dakit denboraz nola gabiltzan beste protagonistaren bat elkarrizketatzeko astiri daukagun, bai, esaten diate baietz, badukagula denbora, ABC kontatzen digun Janesek. Atxaldeon, zer moduz? Atxaldeon, ondo. Irri pertsu gustora beti bezala, baina irabaz izan mauan gustorago. Hombre, hoi beti, irazita beti gustago, nahi bezala ez gaur, baina, Oke, tokatzeituk eta entrenar da aurrengoan etorriko geha berrize, eurra matea. Saiatu bai, majo, Bai, saiatu geha, baina gaur parian izan dugu pareja oso fuerte bat, apestek agatzen jo, eta oian aurrean baki guz, txispa haugen, eta bueno, saiatu geha, guri egiten, baina, bueno, bukaeran estutu jau, 16-17 jarri geha, baina gehi izan di, eta mezitako irazia behintzako. Egontzat, seginatoz galtzen, urbildu ere bai, hor sakarekin asmatu dek, ia lautantotik iru egin ditu sakarekin, hor asmatu dek, baina kontrariak oso ondo. Bai, kontraioak bakizu. Apestegiak hor, bai, sake batzuk asmatu ditut, bat txokuan bestia Zabalian, da, baina ateatzen pixka partidutik hau, baina, eharki eutxizio geho, berriz esartuek, jotzen hasiek eta akabo dutzako. Bueno, galdu 17an galdu duzu, honek esan nahi du, urrengo partida irabazi behar duzula eta kontrarioak 17 baino gutxiagotan utzi. Bai, aukera beti daude, hemen bakizu, bate gehiun txarra, bestiako guia, ehoze gauza gertatzia do, egi uren sotil uste dauzkeula, oker espano, ikiarrizko pareja, ni aingeru gine artista zeok aingeru eta atzian da, airez da, ikiarri jotzeu da, guztua etorreko naiz behakin, peleatzea. Antiko beti bezala gustagarria, ez da? Jarra, gaur, lehenengo una eta pesatzen, gaur, ez teka inbeste jende hongo gaur, nahiko giro lasaiko ikudu, armaia bete eta ne arten etorri nahi zenetik bestuarietatik, ostia gaur. Hori adunan jendeak elitu duela, telebista ikusten. Bai, gehatu alda, bai. Seguro gehatu izan dela. Batzuk etorri dierrikok animatzea eta asko eskartzen zaia irire. Bueno, eskerrik asko eta datorren astean aber, segiten duzuen. Astelenan gainera daukazu, Bai, 10 astelena. Asteburua deskasatu eta astelena egurra. Animo. Ale, eskerrik asko Iñaki. Bueno, gure aldetik besterik ez, esandako, datorren astean, hitzordua, astelen da aste artean. Asteazkenean eklizia dela eta ez daukago partidurik. Astelenean beraz arratsaldeko 7etan, eta beti bezala, 7ak 8 minutu gutxi aldera zuekin bat egingo dugu, eta mitxe espero zaituzteko. Eskerrik asko denoi, arratsaldeon edo gabon ja, gabon.